Ez deno, erran nahi du, azpi gizon eta emakume bezala kontsideratuak direla. Atera biderik gabe daude oraindik ere Mitxelinen Gasteizko eta Lasarte Oriako lan gatazkak ez baitute jarrerak hurbiltzeko urratsik egin lan ituna adosteko negoziazioan. Sindikatuek ez dute babestu zuzendaritzak aurkeztutako azken proposamena eta grebara deitu dituzte bi lantegietako langileak gaurko. Erosteko ahalmena berreskuratzea da protestan diren langileen aldarrikapen nagusia. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea gaurkoan lan gatazkak izpide. Mitxelinek ehuneko 12ko soldata igoera eskaini du datozen 4 urteetarako ehuneko 5koa 2023an, ehuneko 3koa 2024an, ehuneko 2koa 2025an eta ehuneko 2koa baita ere 2026an. Sindikatuek nahi dute ordea soldata kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea, baita lanaldia murriztea eta behin-behinekotasuna murriztea. Ere Nerea Gartiak azalduko dugu. Goizeko 5etan hasi dira lehenengo elkarretaratzeak Gasteizko eta Lasarte Oriako lantegietan. Gasteizen zentraleko iturriek El Correo egunkariari adierazi diotenez, ekoizpen lerrotan ehuneko 83ko jarraipena izan du grebak. Arabako hiriburuan kokatuta dagoen lantegian 3.300 langilek lan egiten dute. Kamioientzat eta obra publikoetako ibilgailuentzat gurpilak egiten dituzte. Gasteizen gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia. Hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek langile batzordearen babesik gabe. Komisiones Obreras, UGT, CESIP eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala. Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian berriz 500 langile daude. Kasu honetan lana uzteko deia langile batzordeak egin du. LAB, Komisiones Obreras, UGT, ELA eta CCI sindikatuek hain zuzen ere. 4 greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean, gainera goizeko 9:30 auto-ilara bat osatu dute Lasarte Oriako kaleetan, eta arratsaldean berriz manifestazioa egingo dute. Mitxelinek ehuneko 12ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldateko kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Bestaldetik, erreformaren kontrako protestak ez dira bukatu sindikatuentzat. Bihar greba eguna dute Ipar Euskal Herrian eta Frantzian, eta horri heltzeko badu kameraren beste aldean Aiara Deurreta lankidean. Eguerdion, Aiara. Eguerdion, bai. Tira, Baionan ere protesta egingo dute, intersindikalak deitu du grebara iparraldean eta Frantzian, eta intersindikalean onartzen ez badute ere, labek ere deitu du astearteko mobilizaziora, zer gehiago dakigu Aiara. Bai, horrela da, pentsio erreformaren kontrako aldarriek, iparraldeko kaleak hartzen jarraitzen dituzte, erretiro adina 72 urtetik 74 igotzen duen lege erreforma, pilaren erdialdean iragarri zuen Frantziako gobernuak, eta maiatzaren batean milaka pertsona mobilizatu ziren reforma horren kontra, ezta? Eta azken egunetan adibidez, Frantziako asamblara itzuli da gaia, zehazki liotaldeak erretaren adina 72 urtean sartzeko lege proposamena egin baitu. Gogoratu behar da gainera, Macronek 49.3 artikulua erabilita indarrean sartu zuela legea, boskaketa galtzeko beldur zeleko, eta horrela dekretu bidez indarrean sartu zen erreta erreforma. Eta ikusteke dago orain, ekainaren 8an ea diputatuek izango ote duten erretaren adinari buruz berriro bozkatzeko. Eta testuinguru horretan berriro ere greba izango dute bihar iparraldean, Baionan goizean manifestazioa egingo dute, eta aipatzearren intersindikalean onartzen ez baldin badute ere, labek ere mobilizatzera deitu duela. Gabe borrokatuko gara, erretreta kontra erreforma kentzeko eta jendarte proiektu eta lan mundu
bidezkoagoak lortzeko. Beraz, deitzen ditugu gure hiru sindikatuak parte hartzea mobilizazioetara, greba egitea, ekonomia blokatzera, ez da amore emaiteko Ordea lan gatazkekin bueltan, Bilbao Kirolakeko instalazioez arduratzen diren Lorezainen kolektiboak, Enbiser enpresako langilez osatutakoak, greba mugagabea hasi du, zein da egoera Aiara? Bai, horrela da, Bilbao kirol instalazioez arduratzen diren Lorezainen kolektiboak, zehazki, enbisako langilez osatuak greba mugagabea hasi du gaur. Urte eta erdi igarola labek proposamen bat egin zuenetik lan baldintzak negoziatzeko. Zehazki, udaleko gainerako Lorezainen baldintzekin homologatzeko eta horrela duela 16 urte berritu gabe dagoen hitzarmena hobetzeko, ezta? Baina sindikatuak salatu duenez, enpresaren erantzun bakarra izan da lan baldintza horiek okertzea. Eta egoera horrela langileek grebara jotzea erabaki dute eta aipatu behar da udako igerilekuen denboraldia hastear dagoela hemen Bilbon eta greba horrek arriskuan jar dezakela Txurdinagako igerilekuaren irekiera. Eta gai zaldatuta Aiara, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu Josu Erkorekak gaur aurkeztu du Ertzaintzak Frantziako Tourraren lehen 3 etapetarako prestatu duen segurtasun dispositiboa, baina arriskuan egon daiteke Ertzainak borrokan plataformak ura blokeatzeko aukera mahai gainean jarri baitu. Jaurlaritza soldata igoera bat negoziatzeko prest agertzen ez bada, testuinguru horretan Inigo Urkullu lehendakariak Arkautin egindako ekitaldia baliatu zuen mezu bat bidaltzeko atzo. Esan zuenez, inongo erakundeek Ertzainak ere ezin du onartu gizartaren errespetua galtzeko lusua. Tourrari begira Aiara, zer gehiago dakigu? Horrela da, Frantziako Tourraren harira Euskal Erakundeek aurkeztu dute planifikatutako segurtasun eta mugikortasun operatiboa. Gogoratu behar da, Frantziako Tourra uztailaren batean abiatuko dela hemendik Bilbotik eta uztailaren batean 2 eta 3 Euskal Herria zeharratuko dutela txirrindulariek lehenengo 3 etapetan. Eta 3. etapa hegoaldetik hasiko da, baina iparraldean bukatuko da. Eta bestalde iparraldea aipatuta Baionako hiriak Frantziako Tourraren antolatzailearekin batera hitzarmen bat izenpetu dute. Akordio horren arabera euskal animatzaile bat izango da Akitaniaren etorbidean eta horrela Tourraren 3. etaparen helmugan speaker ofizial batekin egongo da euskal hiztun bat. Eta aipatu bezala hegoaldean segurtasun operatibo integrala antolatu dutela adierazi du gaurkoan Josu Erkoreka Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak. Segurtasun operatibo integrala diseinatu dugula. Euskadin inoiz ez bezalakoa. Egun horietako joan etorri guztiak denporarekin planifikatzeko. 2. Informazioa behar besteko denporarekin bilatu eta biltzeko. Eta 3. Batez ere, egun horietako garraio publikoa izatea. Garraio publikoa erabiltzeko uztailaren 1, 2 eta 3. Bilboren kasuan, gero Amaia Arreigik zehaztasun gehiago azalduko dizuen moduan, murrizketak aurreratu egingo dira, izan ere, Tourraren hasiera handiaren aurreko egunetan nazioarteko interesa duten jarduerak eta ekitaldi garrantzitsuak izango baitira eta ekitaldi hori guztiak Bilbon bertan egingo baitira. Ondo da, Aiara, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, bai. Eta orain, Arabara goaz, izan ere ehunka lagunek Barbadoren eta Zelaiaren aurkako epaiak gaitzetsi dute Amurrion ankerkeriari stop plataformak deituta, epaiek Euskal Herria iraganera kateatu nahi dutela salatu dute. Kartzela kustu beharrean horiek betetzeko ahaleginean tematuta jarraitzen dutela esan dute zehazki Erne. Zabaldu nahi dugu prozesu judiziala guztiz ankerra eta injustoa izan dela eta izaten ari dela. Eta bestetik, azpimarratu nahi dugu Euskal Herriak baduela beharra eta baduela nahia injustizia hauei eta egoera hauei aurre egiteko. Eta horregatik elkartasun fase berri bat abiatu dugu, elkartasun keinuak Euskal Herriko txoko guztietatik zabaltzeko.
Politika arloko bestelako gaiei helduta berriz, EAJak eta PSek akordioa itxi dute Araban eta Gasteizen aldundietan eta udaletan koalizio gobernuak osatzeko akordioa itxi dute bi alderdiek. Legution jeltzaleek aginduko dute eta PPren babesa beharko dute Gasteizko eta Oiongo alkatetzak eskuratzeko PPek berriz Bastidako eta Guardiako alkatetzak berreskura ditzake. Nera Garziak emango dizkigu xehetasunak jarraian. PSek eta EAJak baieztatu dute EAEko foru eta toki erakundeen gobernagarritasunerako akordioa adostu dutela. Gauzak horrela akordioren bitartez, Ramiro González diputatu nagusia izango litzateke, eta Gasteizko udalean koalizio gobernua berresteko aukera errazteaz gain, Legutioko alkatetza Nerea Bengoa jeltzaleen esku geratuko litzateke. Akordio zabala, batzeko akordio bat da. Gure instituzioetan egonkortasun bat egoteko eta hainbeste foru aldundi eta herriei egonkortasun horren bitartez geroz eta bizi kalitate gehiago emoteko. Bestalde PPek giltza du Oionen EH Bilduri alkatetzak kentzeko. EAJak 3 aulki ditu eta PSek 2. Beraz, koalizio gobernua PPren bi zinegotziak babesten badituzte, EH Bilduk alkatetza galduko luke. Bastidan eta Guardian berriz EAJ eta EH Bilduren arteko akordioa berresten ez bada, alkatetza PPren esku geldituko litzateke. Aukera hori saiesteko bi aukera daude, jeltzale eta zuberanisten arteko akordioa berrestea edo EH Bilduk doako babesa eman EAJari. Ekainaren 17an Gasteizko udalbatza berria osatuko da eta bertan bi hautagaitza izango dira, Rosio Bitero eta Maider Etxebarria. Guztira 27 zinegotziren artean aukeratuko da alkate berria. EH Bilduk 7 aulki lortu ditu, PSek, PPek eta EAJak 6 eta Elkarrekin Podemosek 2. Gehiengo osoa lortu nahi duen hautagaitzak gutxienez 14 zinegotziren aldeko botoa behar du. Gehiengo osoa osatzeko akordiorik ez badago, boto gehien lortu dituen zerrendako buru den zinegotzia izendatu litzateke alkate. Gipuzkoan berriz foru gobernuan sartu nahi du PPek. Mikel Lezama Gipuzkoako PPren hautagaiak adierazi du Eider Mendoza jeltzalea aldun nagusi izatea nahi dutela, baina PPren botoak ez dituela doan jasoko Udane Arbeo. Gipuzkoak erabaki du EH Bildu izatea lehen indarra, 22 eserlekurekin. Alde handiz egin dio aurre gainera EAJari, 17 eserleku dituzte jeltzaleek bigarren indar bilakatuz. Jarraia sozialista daude 7 aulkirekin eta hurren ez hurren PP eta Elkarrekin Podemos 3 eta 2 batzarkiderekin. Gobernua osatzeko helburuarekin hasiak dira negoziaketak. EAJak eta PSek gobernabidea bermatzeko akordioa egin dute, orain arteko itunei eusteko asmoa adierazi dute. Akordioan jaso da foru aldundi eta udal guztietan koalizio gobernuak eratzen laguntza eta ahalbidetzea. Beraz, konpromiso hartu dute posible den udal eta foru instituzio guztietan 2015ko akordioa berritzeko. Bestalde Elkarrekin Podemosiuk gaitzetxe egin du EAJaren eta PSren arteko akordioa eta esan du ez dela programatikoa izan. Elkarrekin Podemoseko ordezkariak Maialen Iriarte EH Bilduren Gipuzkoako ahaldungaiarekin bildu ziren iragan astean. Ildo horretan Iriartek Gipuzkoako batzar nagusietan gehiengo aurrerakoia osatzeko emandako aurrerapausoa eskertu dio Elkarrekin Podemosi. Kasu horretan EH Bildu Elkarrekin Podemosek eta EAJ eta PSek 24 batzarkide lituzkete. PPek du giltza beraz gobernu osaketari dagokionez. PPek argi adierazi du ahalduen guztia egingo duela EH Bildu erakundetan egonez dadin. Baina Mikel Lezamak PPren Gipuzkoako batzar nagusietarako zerrendaburuak esan zuen PPren babesaren prezioa gobernua sartza zela, kirol arloan. Dena den EAJak eta PSek esan dute haien akordioaren barruan ez dutela aurreikusten Alderdi Popularrak gobernuaren parte izatea, kasu horretan baina jeltzaleek aldundi utzi beharko lukete. Oraindik ez dago ezer itxita, EH Bilduk irabazi zituen Gipuzkoako batzar nagusietarako hauteskundeak, baina baliteke lehen indarrak ez gobernatzea, 2., 3. eta 4. indarrik bat eginez gero.
Hezkuntza arlora salto, Euskal Hezkuntza lege berriaren inguruko eztabaidak aurrea darrai, eta lege hori eztabaidatzen duen hezkuntza batzordeak hitzorduz betea du astea. Adituen agerraldiekin jarraituko du, eta horiek joan den apirilaren 25 Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluak onartutako testuari egiteko dituzten ekarpenak entzuteko aukera izango du. Balekoa den lege baten aurrean gaude. Baino, gobernuari dekretu eta agindu bidezko gobernantza ahalbidetzen dion lege baten aurrean ere. Lege honek ez du eskola publikoa hezkuntza sistemaren muinean kokatzen. Izan ere, publiko-pribatu sistema duola betikotu nahi du Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publiko asmatu berri baten bidez. Legeak jasotzen baldin badu hezkuntza akordio horretan jasoa genuena, legea balekotzat joko dugu. Osoko zuzenketa bat aurkeztuko dugula lege honen aurrean. Ereduak aldatzen badira hori definitu egin behar da. Ontxe bertan ez daude legearen testuan. Milaka lagun elkartu dira Mugian Euskal Eskola Publikoaren 30. jaia ospatzera. Mugiako Legarda Eskolako patioan ospatu dute jaian, musikaz eta dantzez lagundurik. Datorren jaiaren lekukoa Ordiziako Eskola eta Institutuari eman zaio Euskal Eskola Publikoaren 31. jaia antolatzeko. EIGeko arbidez adierazi duenez, urtez urte gero eta lagun gehiago biltzen dira Euskal Eskola Publikoaren jaian, eta horrek erakusten du Eskola Publikoaren hezkuntza komunitatea gero eta ahaldunduago dagoela. Aldarrikatu dutenez, Euskal Hezkuntza sistema eskola publikoan oinarritu behar da, bai edo bai. Bildarratz sailburuak Mugian iragarri du, aurten 77 milioi inbertituko dituela hezkuntza sailak hainbat eskola publikotan, eta 2030 urtera bitarte 800 milioi euro inbertituko dituela eskola publikoan. Eskola publikoaren indarra nabarmendu du horrela, eta etorkizun bikaina duela azpimarratu, datorren hezkuntza legeak ahalbidetuko duelako gehiago sustatzea eta eraldatzea. Zaldibarko zabortegia berriro erortzeko arriskua dagoela ohartarazi du Jaurlaritzak. Jaurlaritzak eskatutako txosten geologiko batek agerian utzi du zein egoera kaskarrean dagoen Zaldibarko zabortegiaren orubean. Geologia eta geoteknika larrea SM enpresak egin du txosten teknikoan udaberrian, eta ohartarazi du zabortegia ez dagoela batere egonkor, ez da ura estaltzeko lanak egin ostean ere. Hain zuzen datu bat eman du erori zenean 2008 otsailaren 6an bat kakotx 6 zen Zaldibarko zabortegiaren segurtasun faktorean. Orain berriz bat kakotx 15 da. Parametro horrek irristatze indarra neurtzen du, eta bat baino txikiagoa denean, esan nahi du irristatze indarra handiagoa dela egiturari zutik eusten dioten indarrak baino. Jaurlaritzak eskatutan egindako txosten hori fiskaltzara helarazi dute, eta ark ohar bat igorri dio Berte Recycling 2002 SM-ri, lehiaketa eta likidazio prozesuan dagoen zabortegiaren kudeatzaileari kontuan eduki dezan. Horrez gain, Eusko Jaurlaritzak Zaldibarko zabortegiaren gainean industrialde bat eraikitzeko aukera aztertu zuen. Horren froga da Sprilur agentziak Trion hirigintza aholkularitzari aukera horren inguruan eskaturiko ikerketa. Ark baina ez zuen aholkatu arrazoi ugariengatik, gainera argudio horien artean baina ez da ageri Joaquin Beltranen gorpuak bertan dirauela ehortzita. 2008ko otsailean Alberto Saloluz eta Joaquin Beltran langileak maldan bera eraman zituen Zaldibarko zabortegiaren hondamendiak. Horren harira irekitako bigarren auzi judiziala beste 6 hilabetez luzatu dute. Gutxienez aurten gobendura arte luzatuko da, eta beraz 2008ko azaroan ireki zenetik 3 urte baino gehiago beteko dira. Durangoko epaitegiak emandako autoan egiaztatu da dagoeneko 13 pertsona daudela gertakari horiengatik ikertuta.
Gertatutako ingurumen delitua aztertzen du auziak. Lan istripuari buruzkoa, Berterreko 3 arduradunek biktimen familiekin eta fiskaltzarekin egindako akordio batekin amaitu zen. Akordio horren bidez, 6 hilabeteko kartzela zigorra hartu zuten beren gain, zuhurtziagabekeriazko homizidioagatik. Bada oraindik gertatutakoa argitu gabe eta auzia itxi gabe dagoenean, Sprilurrek Jaurlaritzaren lurzoru industriala kudeatzeko sozietate publikoak ikertu du Zabortegaren gainean industrialde bat ezartzeko aukerarik baote dagoen. Horrek argi adierazi du ezinezkoa dela hainbat arrazoi medio. Batetik hori ez dator bat aurretik instalazio bati emandako baimenekin. Sprilurrek honela dio hitzez txostenean. Lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartza lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Beraz, Zabortegian aurre ikusitako erabilera berri horiek okupatzea ez da bateragarriek giza segurtasun eta osasunarekin. Bada arrazoien artean ez da ageri Joakin Beltranen gorpuzkia bertan lurperatuta dagoela oraindik. Behin Jaurlaritzak duela 2 urte bilaketa behin betiko bertan bera utzi eta gero. Kirol arlora salto Bilabona Amasan egin dute aurten lasterbidean egitasmoan. Atzo egin zuten Euskal Preso politikoen eskubideen aldeko lasterketa eta pertsona ugarik hartu zuten parte. Lasterketa bat baino gehiago da lasterbidean eta horren erakusle izan zen antolatu zuten egun osoko egitarauan. Duela 10 urte antolatu zuten lehen aldiz lasterbidean Oiartzunen egin zuten 2013ko lasterketa eta urtero toki desberdinetan egin izan dute. Pandemiaren ondorioz eten bat egin behar izan zuten eta kanpezun egin zuten iazko lasterketa. Eta honetaz aparte, kirol arloan asteburuan gertatu direnei erreparatzeko kameraren beste aldean dugu Jon Hernandez, kirol kazetaria. Eguerdion, Jon. Eguerdion, Carolina. Tira, asteko Elordiren garaipenari helduko diogu Jon, azken orduan deitu zioten txapelketa jokatzeko eta txapeldun dugu orain, nola iragantzen atzo buruz buruko partea Bilboko Bizkaia pilotalekuan? Begira, nola irabazi zuen bere lehenengo txapela buruz burukoan, altuna baino askoz gehiago izan zen hasieratik amaierar arte. Egia da, lehenengo tantoetan parekotasun handia egon zela, eta 12ko atxeen aldi horretara ere, Jokin 12 eta 8 aurretik iritsi zela, baina atxeen aldi horretan esaten genuen, eta Jon Apezetxea azpeko intendenteak ere esan zuen, 12 eta 8 galtzen joan arren, asko zobeto ikusten zuela Elordi, Jokin altuna baino, ondoren 14 berdindu zuten partida, aurre hartu zion Elordik, 18. tanto hortara aurretik iritsi zelako, 21 eta 17 zeukan partida Elordik aldeko, Jokinek tantu bat egin zuen, 18 eta 21 jarriz, baina ondoren saketik egin zuen, akatsa falta egin zuen, eta hortxe amaitu zen partida, 22 eta 18 Elordirentzat, eta buruzburuko 2023ko txapel hori, mailabiara joan zaigu. Hala da, eta horrez gain gizonezkoen futbolean lehen mailan bada zer aipatzeko, zer utzi du asteburuak, Jon? Donostiatik edo Real Arenatik hasita, Realak 2-1 Sevillari irabaziz amaitu du denboraldia. Ez zegoen gauza handirik jokoan, Championsera jada sailkatuta zegoelako Reala, baina nabarmentzekoa esate baterako Asier Ilarramendiri egindako agurra. Ez da partidan, esan bezala 2-1 irabazi zuen Realak, Brais Mendezek egin zuen lehenengo gola, bigarrena Monmoixok, amaieran Sevillak 2-1 sartu zuen eta partida parekatu egin zuen pixka bat, baina azkenerako 3 puntuak Donostian gelditu ziren. Esan bezala, ondoren omenaldia Ilarramendiri, 22 urte egin ditu klubean, eta badoa, ez du futbola utziko, futbolan jokatzen jarraituko duelako, baina ez Realean, eta esan bezala, omenaldi hori egin zioten, eta baita ere, Championsera sailkatu izan duen hori, ospatu egin zuten zaleek Armailan. Hori Realari dagokionez, esate baterako Osasunak 2-1 irabazi zuen Gironaren kontra, eta garaipen honek Europarako sailkapena eman dio, Conference Liga jokatuko duelako, 16 urteren ostean, Europan berriro izango delako Jago Barrasateren Osasuna 2-1 irabazi zion Gironari, partida ondo jarrezitzaion Osasunari bigarren zatia 7 gutxira, Budimirrek 2 gol oso jarraian egin zituelako,
zuelako, egia da amaieran Reinierrek Gironarentzat gol hori egin zuen eta iaia ordua eskatuz amaitu zuela Arrasateren taldeak, baina kontua kontu Europan izango da Osasuna datorren urtean eta izango ez dena Atletik da bana berdindu zuelako Santiago Bernabeun eta Atletikek bazekien Europan egoteko aukera horiek aprobetxatzeko hasteko irabazi egin behar zuela eta ondoren Osasunaren berdinketa bat behar zuela, ez gauza bat eta ez beste, ez da bana berdindu zuen Real Madrilen kontra eta Osasunak irabazi zuelako, Osasunak 7. amaitu zuen denboraldia eta Atletikek ordea 8. Hala da, eta lehenxeago omenaldiak aipatu dituzula Jon bukatzeko eskubaloian egun berezia izan zen larumata hartalekun Julen Aginagalderen erretiroaren eguna alegian, Bidasoak garaipen batekin agurtu du Aginagalde, ezta? Bai, hori da, 32 eta 31 justu amairan irabazi zuen Puente Genilen kontra Jacobo Puetararen taldeak, baina partidaren garrantzia baino behar bada kasu honetan ere Realarekin bezala beste omenaldi bat izan zen, ez da, Julen Aginagalderi kamiseta erretiratu zioten, bere dortxal hori 13 zemakia, ez du berriro inork jantziko Bidasoan, esan behar dugu 10 denboraldi egin dituela Aginagaldek orotara bere kirol ibilbidean Bidaso Irunen, 2 etapa ezberdinetan, lehenengo zazpiak 1989 eta 2006 artean, eta azken hirurak, azken 3 denboraldi hauetan. Etzen agur edo despedida bakarra izan, zeren Jon Azkue kapitainak ere, bere azken partidak jokatu zuen Bidasoarekin, talde utziko du Oriotarrak, eta datorren denboraldian Frantzian jokatuko du. Selkapenari erreparatuta bakarrik esan, Bidasoa Irunek garaipen honekin 4. amaitu duela 2022 eta 2023 urteko Asobal Liga. Dudarik gabe asteburu oparoa izan da, ondo da Jon informazionekin eta datozenetara adi hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Oso ondo eskerrik asko, Carolina, gero arte. Bai. Eta honela iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalaren amaiera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko. Ane Ransorena aholkulari politikoa izango da gaur gurekin, panorama politiko nafarra hizpide laster gara bueltan. Sorpresa zu etortzea? Ez esan hori irati. Gauza oso garrantzitsu bat esan dizu. Ez dena ez zer esaten. Entzuzuk niri. Amabiterdiak iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Ane Ransorena aholkulari politikoa eta ondo etorria ematea aurkitzen zaigu ezer baino lehen eta gero aipatza ez nola helduko diegun maiatzan 28ko emaitzei eta batez ere ondorenei lehendabizi eta batez ere Nafarroara begira horre ikusi dugu ez nola parlamentuari dagokionez Maria Txibitek argi duen Euskal Herria Bildurekin ez duela batu ere egin nahi bidea egin nahi du geroa bai, eta zurekin Nafarroarekin, hala ere ez, zer usten du honek agerian?
Bueno, hemen ikusten duguna da, hauteskunde hauetan inork ez duela inorekin hitzik eman nahi edo itunik ez duela sortu nahi, EH Bildu erdian baldin badago, ezta, eta hori arazo bat da, azkenean marra gorriak jartzen dituzunean, hainbeste marra gorri jartzen dituzu, azkenean ez duzula dena gorri geratzen dela, ez? Eta orduan hor zailtasunak izaten ditugu. Egia da hauteskundeek nahiko Nafarroan eta baita Euskadin ere nahiko panorama arraro bat utzi digu, ezta? Ez da ohituak gaudenera eta orduan, aldaketak datoz zentzu horretan, ezta? Ez dakit aldaketa sozial bat dagoen, honen inguruan ere hitz egin da asko, eta ni ez nator oso bat, ez? Ikusi egin beharko dugu ea zer nolako joera daukan. Baina egia da Nafarroan adibidez ikusten duguna dela, Maria Txibitek ez duela EH Bildurekin orain hitzartu nahi gobernurik, baina lehengoan ere ez zuen hitzartu berez gobernurik, bai akordioetara iritsi ziren, baina barruan geratu ziren akordioak izan ziren, ezta? Orduan ikusi egin beharko dugu zer nolako joera hartzen duen honek, 16ean hain zuzen ere izango da parlamentuaren mailaren osatzea, eta gero 17an udaletxeena, eta hor bai pastela hor dagoela. Bai, ez baira Nafarroako testu inguru honetan ez nola erreparatzen diezu bai zurekin Nafarroa eta geroa bairen posizioekin, ez? Izan ere egia da, ez? Txibiteren adierazpenek ere badutela eragina eurek esan dezaketen horretan. Bai, pentsatu behar dugu alderdi sozialistak ez duela Nafarroari edo Euskadiri bakarrik ez dagoela horri begira, ez da, alderdi sozialista Espainiako alderdi bat da, hau da, nazionala da, eta ikuspegi hori alderdi popularrak egiten duen antzera, ez da, orduan ikuspegi hori izatean arazoa non dago? Tokian erabaki gutxi hartzen direla, eta orduan erabakiak gorago hartzen direla, eta goran hartzen direnean erabakiak badakigu zer gertatzen den, ez da, tokikotasun hori galdu egiten dela. Orduan, zer gertatzen da? Egia da, alderdi sozialistak analizia egina dauka bere etxean, eta ikusi du EH Bildurekin akordioek ez diotela ongi egin, alderdi popularrak gainera 28ko hauteskunde hauetan mahai gainean jarri zuen lehenengo astean, eta astebete terdi iraun zuen krisi horrek, ez da, etakideak, zerrendetan eramatearen guztia hau, eza? Eta horrek EH Bilduri promozioa eman zion, eta alderdi sozialistari negatibotasun bat jarri zion, ez da? Ez hemen, han, baina baliogarria izan zaio, ez da? Bai, ez, gainera egia da, naiz eta Txibitek argi duen, printzipioz ez norekin osatu nahiko lukeen gobernua ez daukala gehiengo osoa bere horretan, ez? Otegi entzun izan dugu esaten ez nola beharrezkoa izan zaio Euskal Herria Bildu PSOE-eri, PSN-eri barkatu baita ere, baina Txibitek dio ez, testu ingura guztiz ezberdina dela, ez? Horrek ez duela zer ikusirik. Bai, testu ingurua oso ezberdina da, emaitzak oso ezberdinak izan direlako estatuan, eta ez doazelako desobrauz esaten dena, ezta? Eta hor aldaketak datoz, eta hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da jakitea zer nolako emaitzak izan dituzun, ez bakarrik Nafarroan, baizik eta herrietan, hirietan eta baita beste komunitateetan ere, eta hor, Sánchez hor dago, eta zentratuta dago horretan, berak zeitun nahi dituen hori ikus egin beharko dugu, baina argi dago Nafarroaren kasuan, argi dago Maria Txibite asko zerosoago egongo litzatekeela geroa bairekin, eta kontigo zurekinekin bakarrik, ezta? Eta EH Bilduren behar hori ez zaio gustatzen logikoa delako, dauzkalako gauza negatibo batzuk bere hauteslegoarentzat, 23an izango ditugun hauteskundeetarako, ezta? Orduan guztia da garrantzitsua. Baina tarteka aipatu duzula ez, Espainiako egoera bera, eta nola Pedro Sánchezek ez, aurrerapena iragarri duen, uztailaren 23an gortetako bozkak, osatzeko bozkak izango dira, galdetzagian ez, aholkulari politiko gisa anerrez, zer nola jaso zenuen albiste hori? Guretzako oso interesgarria da, ez horrelakoak gertatzen direnean, eta zer nolako eszenatokia uzten duen, ez da, ez digu eman denborarikia, naiz eta analizia egiten ari garen, ez digu denborarik egin analizi hori gardentasunean egiten, ez? Egia da, hauteskunde zailak izan ditugula orain mai gainean, eta orain bagoazela beste hauteskunde garai batetara, eta gainera guztaian, ez da, beroarekin, eta badakigu horrek zer ekartzen duen, ez da, parte hartzearen beherakada izango dugu, azkenean posta bidezko bozkak gora egin duela ere jakin badakigu, eta hori oso garrantzitsua da ikusteko zer nondik norakoak izango diren, egun horretan izango ditugun datuak, berazko joera egingo du, baina hor egia da, sorpresa hartu ninduen edo ez,
ikusi genuenean, egun horretan bertan, goiz horretan bertan, esaten zela Pedro Sánchezek agerraldi publikoa egingo zuela, hor alarmak pizten zaizkizu, ezta? Eta hor bi aukera zeuden bakarrik mai gainean, edo 3. Bata, bere dimisioa, Pedro Sánchez ezagututa ez nuen ideia horretan asko sakondu. Bigarrena, Podemos gobernutik kentzea izan zitekeen, Podemosen beherakada ikusita, berak ikustezakeen bere irudia modu nabarmen batean indartuagoa hori egingo balu, eta 3. hau, ezta? Eta azkenean 3. izan zen. Eta honek bakigu eragina izan dezakeela izan Nafarroan, zein Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako negoziaketetan, paktuetan eta bar, baina Nafarroan agian bereziki zeintzu dira puntu nagusiak, zertan eragiten du nabarmenen hau? Garrantzitsua da ikustea Nafarroan eta toki guztietan orain ez gaudela negoziazio prozesu batean, naiz eta bagauden, baina modu mediatikoan gaude hauteskundeetan zer gertatuko zain. Eta orduan horrek aldatzen du ikuspegia osotara, ezta? Nik hemen analisi sakonago bat egin beharko genukeela uste dut, ezta? Azkenean Pedro Sánchezek egin duena da, tablero bat geneukan eta bakoitza bere tokian jartzen ari zen, baina Pedro Sánchezek tablerori ostikada bat eman dio, eta dena mugitu du, ezta? Kondizioak aldatu egin ditu, eta orduan negoziazioa ez da hainbeste hauteskunden emaitzetako klabean egingo, baizik eta mundu guztia orain badago, modu batera edo bestera kondizionatuta, ezta? Eta orduan denean dauka. Baita azkeneko udaletxean egingo den paktuan ere, adibidez Euskadin, La Guardia eta La Bastidan zer gertatuko den Alderdi Popularrarekin, Gipuzkoan zer gertatuko da, Alderdi Popularrak emango dio EAJ eta PSeren akordio horri modu doainik edo nola egingo duen, ez? Orduan, guzti hori oso garrantzitsua izango da, emaitzetan islatuko delako, ez dezagun ahaztu, hau ez dela txorakeria bat. Oso garrantzitsua da, segunetan norekin egiten duzun ituna, ze gero, emaitza bat edo beste izango duzu. Horreago erreparatuko diogu, apur bat horri ala ere, Nafarroan garela falta zaigu aipatzea, UPN bera, hemen agian aurreikuspen gehienak Iruñeko udalean edo fokua ere hor badago, zer nola irten da, hauteskunde hauetatik UPN? UPN-eri egundoko golpea ematen zion mundu guztiak eta esaten zuen UPN-ek oso gaizki egingo zuela eta emaitza oso txarrak aterako zituela, ezta? Eta ikusi dugu ez dela horrela izan, ez dezagun ahaztu eta ez dezagun ere modu lasaian hartu UPN, ezta UPN-ek indarra dauka, Nafarroan egundoko presentzia, tokiko presentzia dauka eta hori ezin dugu ahaztu, hegemonia bat izandako alderdi bat da, hau da, egundoko implantazio territoriala izan du, ezta? Eta hori ezin dugu ahaztu. Egia da, Javier Esparzak mezu handi bat bidaltzeko aukera izango duela orain, hau da, denek hiltzat ematen zutena ez da hil, baizik eta nahiko ongi atera da, ezta? Eta horrek indarra emango dio bere hauteslegoan, ezta? Alderdi Popularra, Vox ere sartu dira parlamentuan, orduan horrek ere parlamentuari emango dio nolabaiteko informazio aldetik edo komunikazioaren aldetik emango dio nolabaiteko garrantzia edo interesa, ezta? Pizteko aukera. Gainera esan genezakez bestelako kanpaina, da horre kanpaina batean, dagoeneko murgilduak garen honetan, Iruñako udalak baduela, foku mediatikotik asko baita ere, eta zentzu horretan pentsa daitek ere, PSNek nahiago duela UPN gobernuan beste alderdi bat baino? PSNek nahi duena da gobernua bere izatea, udaletxean, ezta? Eta nik esan nuke ez duela nahiago, ez du nahiago Kristina Ibarrola bertan egotea, ez duena nahi da Asiron egotea, hori argi eta garbi dauka, ezta? Zergatik, mezu zuek pentsatu behar duguna da Nafarroa oso anitza dela eta Iruñetik bera EH Bildu ez dela hemen ikusten den bezala, ikusten asko zokerrago ikusten da, ezta? Eta badago pertzepzio bat oraindik lehengoko garai haietako ideiak edo etortzen zaizkio jende askori burura,
ere aldatzen ari da, EH Bildu ari da ere zentzu horretan aldaketa komunikatibo bat egiten, eta irudi eta identitate aldaketa bat egiten, eta onurak ekartzen ari dizkiola ikusten ari gara bai Nafarroan eta baita Euskadin ere, eta ikusi egin beharko dugu ere Espainiako gortetarako hauteskunde hauetan zer gertatuko den, ezta? Baina, bueno, Iruñean zentratuko bagina, badakizu, galdera bat egiten diazu eta denarekin konektatzen dugu, zergatik dena oso konektatuta dagoelako, ezta? Eta hor, nik uste dut garrantzitsua izango dela ere Iruñean hirugarren bia hori Koldo Martinezek mai gainean, geroa bai jarri duena, mai gainean ezakit noraino joango den edo ez, badakit hitz egiten ari direla euren artean eta negoziazio baten bila dabiltzala, baina, bueno, Asironek ere argi eta garbi esan du gaur goizean, bueno, EH Bilduk bi plano ezberdinetan ikusten dituela Iruñeko udala alde batetik eta beste alde batetik Nafarroa, ezta? Eta orduan hori oso interesgarria da ere ikusteko gauza toki batean gertatzen denak ez diola eragingo besteari, ezta? Eta hor ea zer gertatuko den. Nik Asiron ikus dezaket alkatetzan. Ez dakit orain edo datorren urtean, ze horre aldaketak egon daitezke, Kristina Ibarrola orain ez dut ikusten, baina agian bai, badakizu hemen dena, ate guztiak irekita utzi behar dira, badaezpada, baina nik uste dut azkenean akordio bat egongo dela, alderdi aurrerakoiek egingo dutela paktu bat. Ez dakit zer nolakoa, ez dakit nori izango den alkate, baina beraientzat oraintxe hori gutxienekoa dela esan dute, ez da? Garrantzitsuena da, bueno, aurrerakoia izatea. Gainera horre ikusten genuen ez, nola Elma Saizek ere ez, bere burua aurkezten zuen alkate zara, baina tira ez, entzun dugu PSN esaten ere agian Koldo Martinez babesteko prest ere egongo litzatekela ez, zerrira edukitzen du honek, agian gainera ez, bestelako foku bat piztu zaio geroa bairi ez, joku honetan ez denean espero ez, eta agian geroa bai ere Iruñako alkate zara iritzi daiteke. Bueno, nik uste dut beraiek ere ez zutela espero, ez da, baina ikusi duten moduan, ikusi dutela zer nolako eszenatokia dagoen, aukera bat gehiago da, eta aukera interesgarri bat uste dut jarri duela mai gainean Koldo Martinezek, beste gauza bat izango da, ea hori EH Bilduk erosi egingo duen. Ze oso erraza izango zaio alderdi sozialistari hori erostea, bueno, izan daitekelako aukera bat, gero Nafarroako parlamentuan ere beste aukera bat izan ahal izateko, baina EH Bilduk erosi behar du. Ez dezaguna ahaztu, EH Bilduk dituela bozka gehien eta zinegotzi gehien Iruñeko udaletxean alderdi aurrerako ari bagara, ezta? Eta orduan beraiek daukate giltza, hori argi dago, eta akordio bat ez baldin badago ez da ona izango beraientzat, ez da aurrerako jentzat ere ez, Kristina Ibarrola izango dugulako alkate, ezta? Eta hor, hausnarketak oso ongi egin behar dira, eta ez dut uste eserleku kontutaz aritu behar direnik, hainbeste, baizik eta programaz, eta zer nolako joera izango duen 4 urte egon behar garelako, ez da orain bozka eman eta kitxo, ez 4 urte osoz, udaletxe batean ez dago aurrerapen elektoralik edo hauteskundeak aurreratzeko aukerarik, orduan 4 urte osoz egon behar dira, eta ez dakit horrek ere nolabaiteko inestabilitatea ematen dio gobernuari, ez da? Gainera orain programa bera aipatu duztula ez, zenbat ari garen entzuten, siglak, ala programa, eta ez, zer ematen zaion garrantza, eta ez Nafarroan bakarrik ez, EAen ere antzekoa ari da izaten batzuetan ez, medioetan gain hartzen dabilen diskuzio hori, edo, ez dakit esan ez, ezaten genuena ez, bi bloke horien edo bi kontzeptu horien arteko ezberdintasuna ez nola, erreparatzen diozu hori ez dakit, komunikatiboki bakarrik ez, bidea duen horrek, ala gero eragin sakonak izan ditzaken. Pentsatu behar duzu azkenean hemen, hauteskunde gauean ikusten duguna izaten dira zenbakiak. Eta hurrengo 2 asteetan egiten duguna da zenbakiak batu. Bat bestearekin eta ikusi zer nolako emaitzak ateratzen diren, ezta? Programak garrantzia asko galdu du politikan, ezta? Lehen politika askoz ideologikoagoa zen, orain ez horren beste, ikusten dugu adibidez, badaudela alderdiak bozka dezaketela bai alderdi popularrarekin eta bai alderdi sozialistarekin, ezta? Eta, hor nik uste dut, hori ere oso interesgarria delako, ze zuk, segun eta ze helburu daukazun, batekin edo besteekin, itunak egin ditzakezu, eta nik uste dut hori ere politika badela, ezta? Nik marra gorrien alde ez dut inoiz egiten, ez zait iruditzen interesgarria denik marra gorriak jartzea, gainera hauteskundeak baino lehenago nik
Ni oso kritiko atera naiz ere Alderdi Sozialistak egin duenarekin adibidez Iruñean. Nik uste dut horrelako marra gorriak ezin direla jarri eta gero ere oso kritiko naiz Alderdi Popularrarekin hemen Euskadin egin dituenarekin, ezta? Ze azkenean mezu bat eman duzu, gero Madrildik beste mezu bat eman dizute, orduan oso zaila da horrelakoetan gauzak ongi egitea eta transparentziaz edo gardentasunez egitea gauzak, ezta? Nik beti programa uste dut dela garrantzitsuena, baina jendeari ez zaio inporta. Jendeak benetan jendeak ez du irakurtzen ere, ez du irakurri ere egiten zer iristen zaion etxera, eta askotan ja politika askoz emozionalagoa da, eta jendeak ez du hainbeste bere ideekin bat egiten duen zerbait bilatzen, baizik eta, bueno, egin dezagun programaz beste, eta joan gaitezen aurrera, ez da? Orduan, azkenean jendeak nahi duena da estabilitatea, kudeak eta gauzak ongi joan daitezela, eta gutxi gehiago, ez da? Bai ez, baina kudeak eta horri heltzeko ez, egin izan dute adierazpena, bai PSek kasu honetan, eta EAJak ez da nola gobernabilidade horri eusteko, eta bueno, apur bat ez, konfiantzazko eurek ez, konfiantzazko ditzen dioten batuketa horri jarraipena ematekoa, hasieran ez, aipatzen zenuen, eta ikusi genituen ez, alderdiak justu 28 gauean, batzuk ospatzen, aldaketak iragartzen ez, oso harin agian aldaketak iragartzeko, zerrolako aro politikoa ireki da ez, maiatzen 28aren geroztik eaen. Bueno, zuk ez baldin baduzu, egun horretan oso fuerte ospatzen, zuk arazo bat izango duzu, gero zu ez baldin bazara ateratzen. Orduan, argi dago, adibidez, pentsatzen dute EH Bildu zari zarela, EH Bilduk oso pozik hartu zituen datuak, oso pozgarriak direlako datuak, baina egia esan nik analizia hau ere egin dute, EH Bilduk ez du egundoko igoera izan bozketan, bozka kopuruan, baizik eta portzentaian asko igo da, eta zergatik EAJaren alderdi hautesle asko ez direlako joan, ez da, bozka ematera. Hau oso analizi simplea izango litzateke, eta orduak egoteko aukera izango genuke, baina pentsatzen dut gero zerbait egingo duzula. Orduan, garrantzitsuena hemen zer da, analizia egiterako orduan ikustea, bai, EH Bildu potentea ateratzen da, hauteskundeetan eserlekuak atera dituelako, eta hori horrela da, eta gainera zoriontzekoa da, lanketa handia egin dute duela urte asko, eta ez da egun batetik bestera egiten den zerbait, eta hori oso garrantzitsua da, ikusi behar da nor dagoen luzera begira eta nor dagoen momentu bakoitzari begira, eta hor adibidez ikusten dugu Podemosek zernolako golpea izan duen Elkarrekin Podemosek hemen Euskadin, eta toki guztietan, Espainian nahi zuzen ere, eta hor ikusi egin beharko dugu ere bai, egun horretan egiten dituzun, postasun irudi horiek, edo irudikapen horiek, orain nola uzten dizuten, ez da? Ze orain badirudi ez duzula Donostiako, Gipuzkoako aldundia izango eta Gasteizko udala ere ez. Orduan horrek ematen dizu aukera ederra biktima modura irudikatzeko zure burua, ez da? Nola EAJak eta Alderdi Sozialistak PPren babesa izan behar izan duten zuri gobernuak kentzeko, ez da? Horrek funtzionatzen du? Batzuentzat bai, beste batzuentzat ez. Eta orduan azkenean garrantzitsuena da zuri bozka eman dizutenei, horrek, funtzionatzea, hori garrantzitsuena. Bai ez, eta aipatzen genuen bezala, ikusi genuen Euskal Herria Bildu ospatzen, eta gero bestaldetik esaterako ez, Ortuzar ere aritu zen besteak beste abstentzioaz, eta nola, abstentzio datu horiek analizatu behar zituela alderdiak, nola erreparatzen diozu aurten, izan den abstentzio mailari. Parte hartzea klabea da. Eta parte hartze horretan arazoak egon dira, eta ez bakarrik Euskadin, estatu osoan parte hartzea jaitsi egin da. Eta jaitsi egin da gainera gobernuan daudenei gehien bat, ez da? Beraiei jaitsi egin zaia ikustezakegu Alderdi Sozialistak jaitsi duela Nafarroan baita Geroa Baik ere Geroa Baik asko zindar gehiagorekin jaitsi du gainera, kriston golpe hartu duelako, 17.000 boto gutxiago hartu ditu. Euskadin ikusten dugu EAJaren kasuan, ez da, egundoko kolpe hartu duela Alderdi Sozialistak pixka bat ere. Orduan, hor ikusi behar duguna da, oposizioan dagoena gora joan dela. Oposizioa errentabilizatzen jakin duena gora egin du. Zergatik? Nik hemen analizia egingo nuke eta nik uste dut garrantzitsuena dela, jendea nazkatuta dagoela. Orokorrean nazkatuta gaudela, ezta? Nekea
daukagu eta ikusten dugu arazo bat sortzen dela politikak ez gaituela inbeste errepresentatzen, ez dela gure islada eta ikusten ditugula gutik oso urrun. Eta orduan horrek arazo bat sortzen digu, ze ikusten dugunean nola politika instituzionalak bide bat hartzen duen eta jendeak beste bat, orduan pixkanaka parte hartzea bera doa, ezta? Egia da, beste herrialde askorekin konparatuz, parte hartzea egundokoa da, oso handia da. Latinoamerikako herri askotan, derrigorrezkoa da bozka ematea, eta hemen baino parte hartze gutxiago egoten da. Orduan horre nik uste dut hori ere positiboa dela, herri honek bozka asko ematen duelako, ezta? Eta hori positiboa da, jendea implikatuta dagoelako. Baina jeisteak niri arduratu egiten hau, eta egia da gehiago jeitsiko dela. Uztaian baldin baditugu gainera, piztinara joatea, igual interesgarriago izango delako, ezta? Hauteskundeetara joatea baino, baina animatu egin behar da ere parte hartzera, nik uste dut hori garrantzitsua dela. Etorri zait burura, agian ikusiko ditugula politikariak ondartzetan kanpaina egiten ikusteko daukagu hori. Emango lidateke, hori ikusten baldin badugu kanpaina zer nahi duzunik esatea, ze baten bat ez dakit banik oso ongi geratuko zaion ez dakit ondartzara joatea, ez? Bueno, ez dakit. Eta lehenxago ez nola aipatzen genuen, suertatu dela PP, suertatu zaiola PP-eri, giltza eskuratzea, hainbat tokitan, kasunetan ez EAJ-ari bereziki aginteak emateko, leku importante askotan gainera. Honek, gero Espainiako panoramari begira, eta bertan jokatzen diren partideak erreparatuta desgastea suposatu alde bertoko EAJ eta PS-eri? Nik esango nuke ez. Azkenean, EAJ bozkatzen duenak EAJ egotea nahi du, orduan, ez dakit asko inportako zaion, igual bai, ez gara esaten ari alderdi popularra sartu egingo denik gobernuetan, esaten ari garena da, egun batean, esango duela bai, nik bozka baiezkoa ematen dut, ezta egun batean, baina gero hori 4 urtetan ahaztu egiten da. Beste bat izango da, uztailaren 23an ahaztu egingo zaion jendeari edo ez, nik uste ez, ze EH Bilduk gogorarazi egingo digu egunero, baina hori izango da, izango dugun eszenatokia, ezta? Nik uste dut, alderdi popularrak irabazten baldin baditu hauteskundeak, edo gutxienez Voxekin batera gobernua baldin badauka Espainian, EAJak esan du, Voxekin ez duela ezer jakin nahi, eta orduan ez diola babesa emango, baina azkenean badakigu EAJaren papera zein den Madrilen eta Euskadiren defentsa egitea da, eta Euskadirari dirua ekartzea da bere helburua Madrilen hain zuzen ere, orduan itunak oso ezberdinak dira, segun eta ze helburu duzun, hemen bat da eta han beste bat. Doako babez ez, ari da asko eta asko hitz egiten, ez? Besteak beste justu ez, Gipuzkoan agian ez nola, Iturgaizek berak ere esaten zuen, ez? Eta zuk marra gorri ez hitz egin duzula, ez? Ez duela doako bozkarik edo doako babesik eman gura, ez? Zer ambiente sortu dezake honek? Baina gero ere Kukagamarrak gaur edo atzo esan zuen, EH Bilduk ez duela lortuko ezer bere esku badago, ez? Orduan, Iturgaizek gauza bat esan du, gero Mikel Lezamak beste bat, egia da Mikel Lezamak ongi egin duela, ez? Esan du haizu, nik kiroletako eserleku hori nahi dut, eta, nik uste dut Mikel Lezamaren perfilare oso ezberdina dela, alderdi popularra hitz egiten ari garenean nik uste dut ere lortu duela, ez? Alderdi popularraren beste diskurtso bat plazaratzea, baina Kukagamarrak ate hori itxi egin du. Itxi edo, aukera eman dio EAJ eta alderdi sozialistari modu zuzenean aizu, lasai, Mikel Lezamak nahi badu ere, zuek ez baduzue ikusten lasai egon, ez da ezer gertatzen, EH Bildu dagoen bitartean, ez dagoen bitartean guk zuei babesa emango dizuegu, orduan, nik uste dut ere, ongi dago, azkenean bere bozkekin euren botoa eta hor nik ez dut gaizki ikusten, azkenean bakoitzak egin behar du bere botoekin nahi duena, eta momentu batean alderdi popularrak EH Bilduri baiezkoa eman nahi baldin badio ere, ongi egongo litzateke, azkenean bere bozkak dira eta euren erabakiak behar dute izan, eta gainera, esan nahi dut, hauteskunde kanpainan ez dute gauza bat esan eta orain beste gauza bat, azkenean da koherentziaz jokatzea eta bere hauteslegoak hori nahi du, eta EH Bildu ez egotea nahi dute, orduan, argi dago.
Bai, ez, gainera EAJak eta PS komunikatiboki bentzat, ez dute itziden, eta esan dute argi baita ere ez dutela inolako akordio politikorik edo nolabait esatearren, ez. PP-rekin ikusi dugu, eta aipatu dugu lehentxeago ere ez, nolako kanpaina egin duen EAJak, ez, asko gogortu duela behintzat mediatikoki Euskal Herria Bilduren aurkako jarrera, hala ere ez, aipatzen genuen, batetik horrek ikusleio bat ireki diola Euskal Herria Bilduri ere, hala ere ez, aurrera begira uste duzu datozen hauteskundeetan eta Jaurlaritzakoak esaterako ez, urtebete barru direla, EAJak kanpaina komunikatiboa bide horretatik egitea ondo datorkiola? Nik uste dut ez dela inbeste kanpaina komunikatiboaz EAJaren emaitzak ez doazela zentzu horretatik, ez da, nik uste dut EAJak egin duen mezua ez diola horren beste eragin erantzunetan eta emaitzetan, eta nik uste dut hau lehendik datorren gauza bat dela. EAJak aldaketa egingo duela bere diskurtsoan? Segurazki baietz. Ziur nago, horrelako emaitzak ikusita egingo du, baina ez du bakarrik, nik uste dut ez duela bakarrik emaitz aldaketa komunikatibo bat egin behar, baizik eta organikoki ere aldaketak egin behar dituela, eta hor ikusi egin beharko dugu zer nolako aldaketak egite dituen. Egia da EH Bilduk indar hartu duela, EH Bilduk indar gehien hartu du Espainiako Kongresuan egin duen publizitateagatik, eta hori argi izan behar dugu. Jendeak, nahiz eta Euskal Herrian bizi garen jende askok Espainiako medioak kontsumitzen ditu, eta hori argi dago, sentitzen dut, baina badakizu, eta hori azkenean horrek badakar diskurtsoa oso ezberdina izatea bai hemen eta bai han, ezta? Ez da EH Bilduz berdin hitz egiten hemen, edo han, ez da modu berdinean hitz egiten, eta ez da presentzia berdina, ez da, daukaguna nik argi daukat EAJak egingo duen diskurtsoa orain, kanpainan izango dela, ez hainbeste EH Bilduren kontra, baizik eta hemen, hau da, estatuan ze aldaketa egon behar diren edo zer nolako gobernuak etorriko diren eta zer nolako estabilitatea eman behar zaion hemengo gobernuari eta horrelakoak. Nik uste dut gehiago egongo garela autogobernua hitz egiten, EH Bildu hitz egiten baino. Nik uste dut hori izan beharko litzatekeela interesgarriena EH Bildu, hau da EAJarentzat barkatu. Beraz, Aner, bukatze aldera, ez, uztailean 23ko hauteskunde horiei begira, ez, esan ditugunak aintzat hartuta, zer nolako mezuak gailenduko direla aurre ikusi genezake? Bueno, nik uste dut mezuak ez direla oso ezberdinak izango, egia da estatu klabean izango direla, eta hor ezkerrak Voxen mamua aireratuko duela, eta nik uste dut hor ere interesgarria izan daitekela horrelako zerbait egitea, eta gero ikusi beharko dugu EAJak zer nolako mezua bidaltzen duen. Baina nik uste dut esan dizudanaren harira joango dela, ezta? Alderdi Sozialistak kanpaina estatala egingo du, hau da nazionala beraientzat, nazionala zerekin, nik esaten dudan moduan, ezta? Eta ikusi beharko duguna klabean honegongo den Yolanda Díazek Sumar proiektua ea gehitzen duen edo kentzen duen, eta hori ikusi beharko dugu ere, bai gaur ikusi ditugun datuak ikusita, ikusten duguna da, elkarrekin joango balira 41, 42 inguru emango lioketela, eta bananduta joango balira Podemosi 3 ematen diotela, eta Sumarri 22, 24 inguru hortaz. Ikusi beharko dugu, baina interesgarriena izango litzateke hori aber nola osatzen den, ezta ezker hori nola osatzen den. Bada, adi izango gara dudadirik ez, eskerrik asko Aner gaurekin tartetxo hau hartzearren, eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Haupa ekipo, hemen Jongago Huertaldearen abeslaria. Oingoan hiltzeak kanta aurkeztuko dizuet, izen zala oin dela 5 hilabete plazaratu ingendun lau bat diskaren beste kanta bat. Kantzino horretaz aparte, urik bebai grabain soskula beste diska osoa bezala entxegu lokalean eta hola, bebai tope aldozue bertsio akustikoa Sastraka gaztetxean grabau ingenduna, Portugaleteko gaztetxean, alda gure laguna denarine galdetu ingenion agutziel soskune gaztetxeko giltxek egun batez, haitxuteko ze soinu topeal genitune hori, areto desberdinetan edo gela desberdinetan, azkenean liburutegi aukeratu ingendun, eta hortxe 3 kantzino akustiko grabau ingendun, Radioheaden bertsio bat, eta gure bi atzineko kanta bat, eta hiltzeak, baina hori bertsio akustikoan. Eta hori, uriren eskutik bebai izen zan dana grabauta, gure bateri jolia,
eta hori, eta espero dute gozatzea, eta tope galdo zuen interneten, YouTubeen dago bideoa bebai, eta bueno, bizi musika telesaian bebai. Haupa zuok, ondo ibili, agur. Orain gara okelta egur, zebez gordetzeko momentuan, bat egitekoan. Orain gara okelta egur, okelta egur, okelta egur. Ezberdinak garela, esaten dutenak badira, amnesia proposak, memoriaren arabera, beharrugari kontu berdinetan, hiltzeak zeharkatzen gaitu. Ekaitzak zure barruan, lehorteak zeure inguruan, hainbat premia dugu sorbalnetan. Azalak batu egin gaitu, mamiaren garapenaren kontra, zarenaren kontra. Azalak batu egin gaitu, mamiak ez nausegu. Sentiberatasunaren oi hartzuna da justizia, berun bizutxuko kate partekatua, zorrozkiloak geure esfortzuan, binak zeharkatzen gaitu. Alegoria gordin hontan aurkitzen dugu izanaren, ta sortu dugunaren arteko zigorra. Binak hizkuntzak generoak zeharkatzen gaituzten horiek denak, okela eta egurra batzen dituzten hiltzeak. Esan zerbait erantzun bai, egon lasai, begiratu zer daukadanik barnean, ez du eratu azalean. Ai, zenbat bidai, zenbat ez bai, beldurra txai, dugunean beste lekuren batean, egon nahi dut bat batean.
Bada, ordu bata pasata iritsi dagoeneko solasaldiari heltzeko unea, horretarako hemen ditut Albo Banatan, Estilinares eta Carlos Renedo, ondo etorri. Eguerdion. Eta hasteko tira ez, atzo Amurrion jaso zen elkarretaratze eta protestari begira hasiko gara, izan ere ez, Galder Barbado eta Aitor Zelaia Gaztei babesa ez, adierazteko agerraldia egin zen bertan, nola 4 urteko espetxe zigorra ezarri dieten, badaukagu bideo bat eta helduko diogu gaiari. Zabaldu nahi dugu, prozesu judiziala guztiz ankerra eta injustoa izan dela eta izaten ari dela. Eta bestetik, azpimarratu nahi dugu, Euskal Herriak baduela beharra eta baduela nahia injustizia hauei eta egoera hauei aurre egiteko. Eta horregatik, elkartasun fase berri bat abiatu dugu, elkartasun keinuak Euskal Herriko txoko guztietatik zabaltzeko. Tira ez, ikusten gabiltze adin ezberdinetako jendea ez, batu zela atzo, belaunaldi ezberdinak horrek ere ez, badu zertzana atzean, eta tira ez, bai salaketa nola ez, mantendu nahi den bide mendekari horri ez, kontra agertzea eta nahikoa dela esatea. Bai, prozedurak ekartzen ari dana da, euskikotan hitz egin dugu, ez da, mai gainean, nola daude zen auzitegiak, nortzuk dauden ez da gobernatzen, eta ez dagoela botere, ez da botere judiziala eta botere politiko, ez daude guztiz desberdinduta, eta are gehiago oso elkarlotuta dauz, eta are gehiago hitz egiten dugunean auzitegi gorenari buruz nondik datorren eta nondik datorren boterea. Eta hau da beste agerraldi bat eta beste erakosteko modu bat, nortzuk dauzkaten boterea, ez da, eta nondik oraindik ere ez hartzen den diskurtso mail eta politika espainiarra bat eta gare gehiago, ez da, non ipintzen diren pixuak eta zer bilatzen den. Eta hortatik, horrelako ekitaldiak egitea ezinbestekoak dira, eta kersten ari dena da gizarteak zer ekatzen dagoen. Eta ez da bakarrik horrelako ekitaldiak, 28ko hauteskundeek ja asko hitz egin dute da zer nahi duen ez da gizarteak, edo Euskal Herriko gizarteak. Eta zer espero den, eta pixka bat jan nekea. Eta uste dut horrelako tentzioak areagotzen baldin badira, tentzio hau erkarriko egingo duena da polarizazio puntu oso garrantzitsu bat, non ezinezkoa izango da, ez akordioetara iristea baizik eta ez da egitea edo eraikitzea zerbait positiboa eta sanoa dena. Euskal Herriaren normalizazioa ez, eta eskatzen dena bere horretan, labur esan da, hala ere ez, horretarako bideak naizta ireki badirudi ez duela jarraipenerako arrakastarik beti hormaren bat agertzen delako. Bai, gehiengoaren txate, bada zer anakronikoa, baina, esan behar du, hau 2019ko auzi bat dela, ez dela hain zaharra, epatu behar da ere bai kasu honetan ertzaintza berak ireki zuela diligentziak edo edukelketak. Argi dago eta nik izute Aitor eta Galder ezagunak ziren 2019tik aurretik euren jarduera politikoagatik, eta nik ez dauka zalantzarik horren atzean dagoela, ez izan duen moduan, prozesu judizial baten bitartez zigortzea jarduera politiko bat. Eta uste dut horre kasunetan gainera berezia batez ere ertzaintza eta arduran politikoak direnak EAJ ireki dutelako prozesuan, eta gero Madrilen erabakitzea, baina aipatzeko ere bai positibo moduan milaka pertsona elkartzea herri babesa eta babesa dirazteko positiboa dela, eta batez ere argi dagoela mezua, batzuk daudela iraganera begira eta beste batzuk daude etorkizun berri baten bila. Eta espero ezagun baliogarri izatea babes herritarau zabala gelditzeko ankerkeria hau eta Aitor eta Galder kalean egoteko bere jardura politikoa egiten.
Ez gainera aipatzen zenuen ez nola ertzaintzak berak ireki zuen prozedura hau ezagutzen du ez Espainiatik askotan estolderia bezala aipatzen den horren olako ibilbide politikoa egiten duen Euskal Herriaren aurka nolabait esatearren hala ere zer suposatzen du ertzaintzak berak ez halakoak oraindik ere martxan jartzea. Gero, eta ikusita, ez da, zemotatako berriak eta ertzaintzak zer dagoen, nahi duen, eta, nik usteet gaudela momentu batean, eta joan gara pixka bat sakonagora, ez da, ze momentutan bizitzen ari garen, eta ze momentutan dagoen Euskal Herriak eta baita ere botere judiziala, polizialak, eta non ikusten ari diren haien papera. Eta ze motatako indarra eman diogun. Adibidez, ez da, poliziaren eskaerari alduta, ze motatako boterea eman dizuegun, zuek ikusteko zuen botere maila eta eskatzeko nahi dozuena orduan. Hori da, zen eta boterea eman dizuegu, eta berdin gertatzen da botere judizialean, eta are gehiago hitz egiten dugunean botere judiziala estatu mailan. Non ezin izan da, desberdin du zen izan den botere politikoa, botere judiziala, botere poliziala, eta elkar lotuta egondana. Eta horrela estrategia desberdinak erabiltzen dira kontrol sozial baterako, eta kontrol sozial konkretua egonda bereziki Euskal Herria mailan, eta gainera 4 urteko atzerapena beti ere pentsatu egin behar dugu horrelako gorrotatzen ditu konparaketak zen eta prozedura bakoitza da prozedura, ezta? Baina ikusten baldin badugu eta konparatzen baldin badugu, adibidez, bestelako indarkeriak erabiltzen dagoen beste edonor, zenbat urteko kartzela dagoen, eta ez dut erabiltzea nahi, sistema penitentziario eta punitibo bat erabili behar dugunik. Baizik eta nola eraiki baita ere kartzela eredua eta sistema penitentziarioa nola berreiraiki. Baina egia da, konparaketan, nola sortzen eta 4 urteko zigorra izatea, uste dut, zigor oso garrantzitua eta benetan berrikustekoa, eta hortatik gizartea eta uste dut Euskal Herriak nola zein dagoen bultzada oso garrantzitsua da. Gaur momentu batean, eta nago soziologikoki hitz egiten, bultzada markatzen dagoena da etentzioa areagotu egingo dela, eta ziur dago. Eta gero ikusiko ditugu ze gertatuko den hurrengo dut eskundeetana, eta horrek segurenik ekarriko egingo duena da polizazio gehiago ekartzea, polizazio gehiago ekartzea ekarriko duena da ez eraikitzea, ez akordioak heltzera, ez izatea, ez da momentu batean gelditzeko eta benetako eztabaidak eraikitzeko. Eta horrelako jarrerak mantentzen dutena da tentsio puntu maila hori areagotzea. Eta erabiliko dute, ez da alderdiek erabiltzen dute horrelako egoerak bereziki haien onurako eta nahi duten diskurtsorako eta apologia puroa egitea, ez da. Eta hor baita ere eta mikroan ikustea, eta hori analisi makro batetatik ikusita bereziki aztertu aldu dana, baina mikroan baita ere da hor bertako ez da gazteak zein prozeduratik pertsonaletik pasatzen duten. Eta ikustea eta ikustea haien gorputzak, aurpegiak eta denak honi buruz hitz egitea eta gainera erabiltzea haien prozedura pertsonala edo zertarako eta nahi duten estrategia politikoa baita ere hor dagoen ez dut maltsurkerri puntua, baina bai dagoen atzean ustea bi pertsona eta erabiltzea bi pertsona objektu bat bezala eta sujetu bezala. Eta erabilera politikoa bera badago honen atzean, ez? Eta, egokitu zaie orain honetan Galder eta Aitorri, baina beste bi edo beste edonor izan zitekeen, eta nola ez, hauteskundeak aipatu dituzula zer da, beldurra bere horretan zabaltzeko, eta ez, beldurrarekin agian guztiok batentu zago, ibiltzeko. Represio politikoa oso ezaguna da herri honetan, uste dut zoritzarrez ez dela desagertuko, hau da, normalean botereak ekiritzeko antolaketa politikoa, ekiritzeko jarduera politikoa, status quo aldatu nahi dutenen jarduera politiko hori ekiritzeko, errepresioa erabiltzen du.
eta, bueno, nik uste dute agian molatuko dela eta lortzen badugu herri honetan babesare erraldoia kasu hau modukoak igual ez dira egongo, ze nik uste baina nahiko argia daukagula dela oso sukaldatuta, nik esango nuke ere mendeku bat dagoela ere bai ezagututa Galder eta Aitorren bilbidea, da dagoela mendeku bat. Baina ala ere, etorkizunean nik uste dute mantenduko dela olako represioa edo transformazio batekin, baina hori ez da desagertuko. Gaur egungo sistemak berak behar du egoetela tentzio hori, eta mantenduko da, egia da izango da, bestelako represio mota bat, ez dakite intentsitate bajukoa edo ez, baina mantenduko da. Jarraituko dugu auzi hau eta etorri daitezkenak baita ere. Eta gaiz aldatuta, aipatzen nola, indarkeria matxistaren biktimak babesteko protokoloa gogortu egin duten Araban hau gertatu da ez, azken erailketa matxistaren ondotik, oraingoan ez, esan duten nola, ertzainek atxilotu egingo dituztela ez, agindua betetzen ez duten gizonak. Zer irakitzen dizu honek? Beti hori, gaztelaniaz esaten da, después de visto todo el mundo listo, badirudi ez dagoenean, ez dago gertatzen ez denean horrelako hilketarik ez dira protokoloak benetan aktibatzen eta benetan hausnarketa sakon bat egiten. Arabako protokoloari buruz hitz egiten eta Toki Gasteizkoa, orain dela hainbat urte ez zela berrizten, egon behar zan prozedura eta hau egiteko eta protokoloak eraikitzeko egin behar diren prozedurak oso luzeak dira. Alde batetik egon behar da, beti egiten dugu. Ikerketa bat, eta behin ikerketa egin da, baloratzen da, zenbatatako zerbitzuak ez daude, edo berrikusi egin behar direnak, eta berantolatu egin behar direnak. Eta hortatik berrantelako eta horretan, mail desberdinetan, nik lan egin dodan, unetik bereziki herri txikietan oso ondo funtzionatzen den, normala da beti ere, eta azkenean, oinarrizko zerbitzuak oso lotuta elkarlan oso handia egiten dute adibidez ertzaintzarekin, ertzaintzakoek baita ere oso lan, eta gainera danak jakiten dute haien artean, pertsonak orok ezagutzen gara, eta hortatik beste modu batean funtzionatzen da, baina hiriburuetan benetan horrelako protokoloak ezinbestekoa da dira adendartzea eta bestelako estrategiak erabiltzea. Zer gertatzen da? Orain Araban hartu egin da horrelako erabaki bat, baina zer gertatzen da, adibidez Bizkaian zer gertatzen da. Gipuzkoan egia da orain dela justo urte edo bi urte berriztu egin zituzten, baina Bizkaizkoa ezinbestekoa da berri ikustea, bestelako estrategiak erabiltzea eta are gehiago hor elkarlan oso handia faltatzen da, bereziki zerbitzuen edo gizarte zerbitzuen artean eta sistema judizialarekin. Non dagoen, eta utzune, eta beti ikerketa guztietan ikusten duguna da alde batetik. Osasunean, osasun sisteman, informazio asko galtzen dira, galtzen da, are gehiago, baita ere kaso asko galtzen dira, zen eta igual, adibidez, bertoko medikuari esaten zaio zerbait, baina gero hori ez doa inora, hortetik, osasun sistemarekin elkarlan gehiago falta da, eta ja bereziki, eta lehen, begira, elkar lotzen dut lehenengo gaiarekin, espaitegietan zenbat lan falta den. Alde batetik genero ikuspegiaren aldetik, gero kasuak ez galtzeko, galtzen dira pila bat, eta sustraian nola dauden auzitegiak eta nola dauden epaitegiak, esaten dut sustraian da kulturalki nola eraiki egin dira, eta hori nabaritzen da gero horrelako kasuetan. Eta hemen bai, adibidez ez dakit, adibidez ordenagamendu bat dagoenean, nola koordinatzen diren, bertan aipatu egin ditudan instituzio desberdinak, koordinazioan galera asko dauz. Edo informazio soilik pasatzeko, edo birmingitazio batera ez eramateko. Hemen faltatzen dira hainbat estrategia, batez ere galerak daudezen koordinazioan, eta bereziki nola pasatzen den informazioa leku batetik bestera. Orduan, izendotzea protokoloak ezinbestekoa dira, baina zergaiti zen eta berrikusi egin berdiaz, eta askotan egiten dute protokoloa, pasatzen dira, ez dakit, X urteak, eta
egon ziren galerak ez dira, berrizten ez dira moldatzen, eta claro, orain bai, behin hilketa bat dagoenean, horrelako, ez da, estrategiak erabiltzean ibatzkotan betatzen, baina egon behar izan da, egon dira emakume asko bertatik pasatu egin dutenak, eta esan dut, eta horretarako ikerketak dauz, eta egon dira, ez da, orduan, bai, sorionekoa da horrelako erabakia hartzea, bai, baina uste dut, igual lehenetik hartu izan bazan, ez dakit, ez dugu inoiz esango gauzak aldatu ezingo balitz, ez legoke horrelako hilketarik, baina bai beste modu batean funtzionatuko litzatek. Eta egia da, konkretuki Arabako egoera, berrikusi egin behar zen protokoloa zen. Baina baita ere hor ni gustatuko litzaidake puntua finkantzea bai Bizkaikoan eta hainbat hiriburuetan adibidez Bilbokoa bezala, zen beharrezkoa den protokoloak eta ikerketa konkretuak egitea ikusteko nola daude zerbitzua, zen motatako koordinazioak dauden eta non dauden galerak. Baina ez da lehen mistiko aldia, ez? Erailketa matxista bat gertatzen dena, beraz, berez, ez? Baina zer nolako egiturak bat diren, halako gaien bueltan, mugimendu soziala baitare, ez? Nola, badiren aukerak protokolo hauek, arinagotik ere, ez? Beste modu batera implantatzeko, eta ez den egiten, ez? Eta Iñigo Urkulluk berak esaten zuen, ez nola, gizarte oso batek huts egin duen, baina hala da. Nik uste dute ez dela estrategia ona esartzeagatik, norberaren ardura, sozializatzea apur bat ardura hori diluitzeko. Nik, azken hamarkadan, Euskal Herrian 119 andre hil dituzte, eta 11 haur, violentzia matxistarekin. Pentsa ezazue, edozen kolektiboa, beste kolektibo bat izango balitz, ez? Nik zidur naiz, egongo zen protokolo. Nintzaita edozen kolektiboa ez dut jarri inor mai gaina, baina pentsa dezagun, azken 10 urtetan egon diela, egotea, 120 eralketa, aurrak sartuta eta kolektibo baten kontra, matxismoa dela eta. Nik uste egongo ginatekela beste parametro batzuetan, eta egongo ziren ez beste protokoloak berrituta, egongo ziren neurri oso zehatzak. Eta beste kasuetan ikusi ditugu neurri horiek. Orduan nik oraindik oraindik ez dakit oso ondo, dagoen normalizazio bat, edo bai nabaritzen dut tentzio falta bat, eta ez dut oso ondo ulertzen, nola oraindik gaude aztertzen protokoloak eta berritzen denean violentzia iraganetik datorren violentzia bat eta dagoela iaia egiturazko violentzia bat denean. Orduan, oraindik geratzen naiz harrituta olako gertarekin. Baina hitz egiten gabiltzen nola Arabakoa ez berritu egin duten, baina entzuten dugu ez Iñigo Urkullu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria dela bere horretan, ez? Eta nola tokian toki ezberdindu egiten diren gauzak erritmo ezberdinetan eta modu ezberdinetan, eta ez dakit ez horixe, ez? Erkidego batez hitz egiten gabiltza eta nola ez dakit Gasteizen atxilotu egingo den, Bilbon ez, beste tokian bai, hori nola uler daiteke. Bai, adibidez, justo orain dela gutxi eraman izan dugu ikerketa bat unibertsitatetik ikusteko pixka bat. Zegoen lotuta ikerketa ez da etxeko emakumeekin eta zenbatatako zerbitzuak ematen duten. Zergatik zen eta hori ikusi egin da galera bat batez ere gizarte zerbitzu publikoen aldetik horrelako bereziki asistentzia psikologikoan eta asistentzia judizialan, ezta? Hor dago, egon gaude momentu batean errekurtsoak ez daude zela, ezta? Eta hortatik egon dira bestelako estrategiak errekurtso horiek bideratzeko eta esan dira adibidez emakumeen etxeak. Emakumeen etxeak nola sostengatzen dira, egon dago aurrekontu bat pribatua dena, baina bereziki asko da publikoa. Baina horiek sostengatzeko galerak dauz. Eta ez daukate zer ikusirik nola funtzionatzen duten Gipuzkoan, adibidez Bizkaian, eta jaz dote zabezia esango, Araban oso gutxi daudela, oso emakume etzen gutxi daude. Eta horrek eragiten dagoena da kolapso bat, adibidez, Arabaren aldean. Araban batez ere eta nola oso desberdin, foru aldundiek eta ematen dituztenak, batez ere gizarte zerbitzuak oso desberdin funtzionatzen duten, segun eta zein lekuetan mugitzen garen. Eta hori ez da legi bidezkoa zen, eta ez da zer
zer gainera Euskal Herria buruz hitz egiten baldin badegu, badirudi ez dela berdina Nafarroan bizitzen baldin bazara, Gipuzkoan edo Araban. Eta hori zerbait egin behar da, ezta? Eta are gehiago, ja Urkullu konkretuki Bizkaian eta Gipuzkoan eta Araban koordinatzen baldin badira. Baina hor erabaki egin behar diren estrategiak konkretuki eskumenak eta behar dira Diputazioen eta Foru Aldundien arteko koordinazio bat egoteko. Eta hor, guk adibidez egiten genuena zen, zer motatako praktika onak zeuden adibidez Gipuzkoaldean eta baita ere Bizkaian aldean guren artean konparatzeko. Zer gertatzen da, askotan dakadana sentsazioa da horrelako gauzak edo horrelako ikerketak edo horrelako praktikak ateratzen ditugunean askotan hor geratzen dira eta benetan ez dira gerora juten inora. Eta zertarako egiten ari gara hori da batutzen dakadan sentsazioa. Orduan, benetan gaudela hitz egiten arazo oso larri bati buruz eta ez dela bakarrik indarkeria indarki oso mota desberdinak hartzen ditu. Eta hor ni beti epeineko dut fokua non bakarrik eta hitz egiten dugu indarkeria matxista, baina sustraian gaude hitz egiten genero indarkeriari buruz eta indarkeria matxistak ez duten gure oinarrizko zerbitzuek eta gure zerbitzu publikoak ez dute hartzen indarkeria matxistak. Hartzen dute genero indarkeria. Konkretuki bikote edo bikote baten kontra. Eta are gehiago eta Carlosek aipatu egin duen moduan, umeek egon dira, hainbat elkarte, hori errebindikatu egin delarik, eta begia da, azkenengo gobernuan, sartu egin dute biktima bezala. Baina orain zarte, adibidezu, emakumea baldin bazara, eta gainera, genero indarkeria eta umeak barzen ditu, egin behar zenituen urratsak oso desberdinak ziren, ezen neukan adibidez pisua konkretuki, zeuden pisu oso gutxi, eta are gehiago, umeak ez euskaten sostengo adibidez psikologikorik, asistentzia judizialek ez euskaten hainbat asistentzia beharrezkoak zirenak. Orain gauzak aldatu egin da, baina oso epe labur pasatu egin da hori benetan gauzatzeko. Eta ni beti ere pentsatzen ari naizena da, ostras, ez dakigu zer gertatuko diren hurrengo hauteskundetan, baina ibilbidea nik oso beltza ikusten ari naiz batez ere erronka honekin lotuta. Orduan, bai proteksio bat egiten dugu oinarrizko zerbitzuek, gizarte zerbitzuei eta horrelako ekimenei edo segun eta ze markatuko duen estatuak, gero hori eragina zuzena deko gure adibidez zerbitzuetan. Eta oso aipagarria dala, dauzkagun zerbitzuak ez direla nahikoak, errekurtso bai pertsonalak eta baita ere errekurtso teknikoak falta direla, baina oso errepresentatiboak direnak. Eta ez gara, dagoen egoerari nide lejos heltzen, baina luzerako faltatzen zaigu benetan egitea sare sakon bat eta konkretu bat. Eta beti pintzea fokua gaudela hitz egiten genero indarkeriari buruz eta ez indarkeri matxistei buruz hitz egingo bagenu, sartuko lirateke oso indarkeri desberdinak, datuak desberdinak izango lirateke eta bestelako zerbitzu oso konkretuak erabili beharko genituzke. Baina ikusi genuen justu azken orain dela 3 urte Urkulluk ez berriz ere lehendakari gai izate hori ez, hartzen zuenean nola berdintasun ez dakit konkretuki ez nola esaten zaio, baina nola bazegoen ez lehendakaritzaren arduran baita ere eta hori kendu egin zuen lehendakaritzaren arduretatik berdintasuna, emakunde ere ez, asarre agertu zen ala ere eta horrek bermatzen zuen ulertzen dudan ez transversalitatea bera, gainerako ez, saietan presentzia izatarena hori kendu egin zuen, beraz ez, alako erabakiak hartzeak ere badirudienean, ez? Lanketa bat egiten dela, hor sartzen dela, eta berriz ere atzera egitea, denbora osoan, ez? Bai, nik uste gainera, hemen askotan komentatu duguna, ez da bakarrik uste badakagula, edo bai lortu, mugimendu feministak lortu duela, bizibilizatzea dagoen arazoa orokorrean eta egotea agendan, baina gero sartzen garenean ja neurri zehatzei begira, hor ja ikusten da ez, agian batzuk daudela gehiago argazkiari begira edo arago diskurtso orokorrean, baina gero sartzen garenean ja neurri zehatzei begira, hor ja ez gaude egin ados, edo ez dira bideratzen behar diren estik izan duena, ez? Errekurtsoak, dirua, neurriak, formakuntza hemen esan dugula askotan. Orduan, nik uste hor dagoela pizka bat ere
arazoa, edo ematen dugu saltua eta pasatzen dugu argazki edo pose batetik benetan errekurtsoak bideratzea eta ustea, aitortzea Euskal Herrian badagoela mugimendu feminista bat eta badaudela teknikari eta pertsonak formakuntza batekin eta horiek izan behar diela prozesu feminista aurrera emango dutenak edo bestela ez du aurrera egingo. Eta gaize aldatuta beste kontu Urkullutaz ez da barrez hitz egiten gabiltzala tarteka, nola, goiz honetan Erkorekak aurkeztu egin du ez, nolako segurtasuna jarriko duen Frantziako aurtengo turraren bueltan, ez duen lehenbiztiko 3 etapak Euskal Herrian diren, eta horixe erantzuteko, ez, zentzu horretan Urkullu kezkatuta azaldu zaigu ertzaintzarekin, edo ertzaintzak duen herritarrengan ez pertzepzioarekin ez, nola ezin duela galdu gizartaren errespetua esan duen ez, ez da nola iristen dizuen alako, edo nola erreparatzen dizuen honi? Justo, ez da, gaurko ezean honi buruz hitz egiten, ikusi behar ditugu zenbotatako eskakizunak trasladatzen ari diren. Eta justu lehen komentatu egin dut, ez da, nik adibidez zenbait adierazpen irakurrita, non adibidez nahi duten 1.000 euroko igoera pertsona bakoitzeko, zen eta pentsatzen geneban, ez dakit. Nola trasladatzen dozu gizarteari horrelako eskakizuna. Ni benetan pentsatzen dut, non badaude pertsona asko ez direla ez da 1.000 eurotara heltzen. Ja, aldez aurretik, ez da, eta denak dakigu zen motatako soldatak dituen, nik ez naz hartuko eta bakoitzak, eta nik beti defendatuko dut, egon behar direla, ez da, soldata minimo batzuk duinak direnak. Eta hortatik nik ez dut inoiz eskatuko, ez dakizein kolektiboari asko irabazten ni, eta beti izango naz, pentsaten, bakoitzak egin dezala motibatzen dagoena. Hori beti danik, baina uste dut, horrela trasladatzea, arrokeri horrekin trasladatzea, eta ez nago horrekin esan ez Urkulluk defendatzen dodanek ala ez, baina bereziki ertzainaren, ez da, edo potere polizialaren agerraldia, niretzako oso representatibo esan da, eta zuk egiten ari zara hau, zeta potere dekozulako. Eta da badakizelo hau egin aldezakezula. Nik imaginatzen dut ez dakit. Ipinoko naiz nik gizarte langile moduan, nik ez dut inoiz ikusi horreko agerraldi bat, ez da, oinarrizko edo gizarte zerbitzuen, ez da, buruzagi adibidez ateratzen, eta esanez, gizarte langileok merezi dugula, eramaten ari garelako, daukagun lankarga, sama, emozionala, bla, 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 eta dana eta poineko dut aur guztia, adibidez, soldaten egoera, orduan, zuk egiten ari da zu hau, eta zuri eman dizolako botere bat. Eta ikusi egin dugu, gure azkenengo urteetan, non, eta ikusten genuen, ez da? Adibidez, poltsa publikoei buruz hitz egiten genunean, bereziki nora joan diren poltsa publikoak, eta nortzuk eskaini egin duten ofertak, eta gainera zenbat, plazak ireki egin diren. Horrek eragin esan duena, eta diru inbertsio potolo bat egondalako, adibidez, botere polizianan, ez dela berdin gertago adibidez hezkuntzan, ez dela berdin gertago adibidez gizarte zerbitzuetan. Eta non beharrezko da, esan adibidez gizarte zerbitzuetan izaten duguna, adibidez da baita ere osasun mentalean. Ez da egon horrelako boltsa publikorik eta horrelako inbertsiorik, orduan. Horrelako agerraldiak egitea eta nondik juna eta baita ere simbolikoki nola espresatu egindan, ostras, ez da? Eta baita ere hor aztertzea zein momentutan egindan, ez da? Justo segurenik intentzioa egon dela aurretik, baina uste dut behin ikusita zen motatako emaitzak etorri egin diren hauteskundeak eta gero, botere bizera igual pixka bat urduri pini egin dela eta tentzioa, hori pini dute, baina nik espresudik gustatuko litzateke da zuk hori eskatzen dozu, dakizulako dagoela botere mail bat zuengan. Eta bestela, ez zenun horrelako, ez da, bai diskurtsorik eta eskerarik trasladatuko. Bai, ez da zenbat aldiz eztabaidatua izan den Euskal Herrian, bertan jarduten duten indar polizial ezberdinek ez zernolako soldatak izaten dituzten, eta zerbaitik izan ohi den. Bai, nik uste lehenengo eta behin, da, onartza publikoki arazo bat daukagula. Eta hori da lehenengo pausua. EAJak ez du esan, baina adibidez ertzaintzako zuzendariak bai esan du. Arazo bat daukagu eta gainera arazoa barruan dago. Behin,
arazo hori onartuta ere, esan behar dugu publikoki zergatik dagoen arazo hori. Nik uste dut, ertzaintza sortu zenean, EAJ-rekin afinitate handia zituzten mando asko egon ziren, baina ezkeran markadetan publikoa da, eta hitz egiten baduzu ere ertzaintzan dagoen norbaitekin, sartu diren elementuak eta pertsonak ertzaintzan, eta orokorrean polizian edo sartzen direnak, ideologikoki kokatzen dira eskuman edo ultra eskuman, eta hori gainera, azken urteetan, publikoki, ertzaintza asko publikoki adierazi dute jarrera hori, ez? Filo eskumakoa, eta horrela, hori agertu da, eta beti eman zaile babes bat, Erkoreka berak eman die babes bat, eta hori estali da, eta duztuta gaur egun ertzaintzan daudenak, estik esan duena, badakite botere handia dutela, eta gero egon dira urte asko impunitatean bizitzen, eta ez dut apenas erantzun izan dituzten, egin dituzten gauzengatik, bada drogarekin trafikatzea, eta hori publikoki ere agertu da, bada hilketa batzuk kabakasen modukoak, eta bilakara hori eman da, eta de hecho, publikoki ere esan zen, egon zen arduradun politiko hori kondena izan dela, Alex. Izan dena, arduradun politiko bat babestu duela impunitate hori eta bultzatu duena ertzaintzaren jokaera horiek. Orduan, lehenengoa da arazoa onartzea, eta bigarrena mesedez ez egitea improvisazioa. Eta nik uste gaur Erkorekak esan duena, orain turrari begira jarriko ditugu aurkoetan dauden ikasleak. Arazoa ez da turra salbatzea. Batzutan ez da hori zaera hori, zuaitzari begira eta basoa ez du. Arazoa ez da turra egotea edo ez. Arazoa daukagula eredu polizial bat zaharkitua, hor dauden pertsona askoen ideologia bada eskumakoa, eta ez dik esan duen moduan, sentitzen direla botere askorekin, eta horregatik planteatzen dute olako proposamen bat. Baina, kontua ez da orain kokatzea horre arazo laboral batean. Arazoa nik uste oso sakona dela eta horri buelta emateko neurriak hartu beharko dira. Ez, azaltzen zuten nola beldur badiren, protestetan, ez, dabiltzan ertzaintza horiek, baturreko, euren antolamendu hori, ez, blokeatzeko orain gutxi ikusi genituen, ez, bainera ertzainak, beste ertzain horien protestak txalotzen, ez, eta zer uzten duen horrek baita ere agerian. Eske Carlosek aipatu egin ditu erpin asko, ez da, eta erpin horietan zentratzea da, esan dugun historia, eta baina da hori nola nahi dugun zer den botere polizialak eta zein den eredua, eta nondik landu eta nola gertu haiek baita ere, eta hortatik, botere poliziala izatez kontrol sozial bat. Gustatuko zaigu, askoz gutxiago, baina da baita ereki eginda, eta hortara behiria dauz kontrol sozial bat eragiteko. Eta kontrol sozial horretan, egona dira moduz desberdin batzuk kontrol hori eragiteko. Eta ia da, azkenengo, eziki 5 urteetan, oso representatiboa izan da, eta joitzein da baita ere, eta Urkulluk entzun diot, ez da baita ere, zer den motivazio eta nola, nola saldo egin duzuen baita ere zer den polizia, igual hor dago baita ere akatzlarri bat, ez da, nola saldo egin dan, eta niko goratzen dut, hasi egin zirenean plazak ateratzen, eta baina aldean eta nik izan ditut, ez da, alborko pertsona asko, haien bokazioa, inondik inora zen, adibidez, horrelako espazio batean mugitzea, baina ikusi egin dute zela leku bat, non, igual lehenengo txaman ez daukatela izango lekuri, baina igual bigarrenean bai. Eta orduan sartu egin dira pertsona asko, non, nik ipiniko nuke kolokan zein den haien benetan, haien helburua bertan egoteko.
Eta hori ekartzen da kulturen bat, eta modu bat egiteko. Eta guztiz ez da, eta publikor uste dut haukute kritika bat egin beharko lehizakela, ze motatako gestinoa egin dauen. Eta gero, Carlosek ipini egin duen adibidea. Nola islatzen den informazioa eta zein den haien helburu, ez trasladatzea turreko eta zertarako daudezen bertako ikasleak eta hori. Da, gehiago zentzantzino bat, gehiago hautietu txutietu bat bezala, eta uste dut, hau benetan sustraiko arazo bat izango dela. Ez dakit noraino helduko den tentzina, ni baita ere pentsatu egin dut, ez da, behin berria entzundakoan izan dela, negoziazioaren parte bat, ipiniko dugula tope bat, gero noraino helduko garen, baina ni berriz esango dut, ikustea tope hori benetan uste dut dela hainbat pertsonentzako eta hainbat kolektiboentzako dela mingarria. Esatea horrelako igoera nahi dutela. Eta gainera, eta Carlosek aipatu egin duten, igual dauzkate beste arazo eta erronka batzuk askoz ere garrantzitsuagoak eta benetan ikusi behar dituztenak. Gaude orain momentu batean oso prozedura sensible batean. Eta horrelako agerraldiak egitea momentu hain sensible batean, igual ekarria egin dezakena da tentzino gehiago. Eta batez ere, erabiltzea hainbat alderdien aldetik, apologia modun eta segertatzen ari den ertzainarekin, uste dut, igual, baita ere, zer dagoen atzean esan zen kultura dagoen atzean. Orain momentu honetan hori agertzeko eta momentu honetan horrelako erronkak ipintzeko. Benetan begiratu igual beharko litzak eta ondo begiratu besteo baita ere gizartea gorok, zer den ertzainak eta non dagoen eta zein den naiz posizionamendua. Eta bereziki Euskal Herriari, igual, momentu honetan ez da eman behar den pausua. Eta daukagu erronka oso garrantzitu bat, are gehiago, orain hilabete bat ja ez da hilabete eta erdi bat geratzen. Non, hau, erabili aldala modu oso, eta honetan bai oso ikuspegi batzuk herri batetatik hainbat alderdien aldetik, orduan igual esen momentu hau esateko eta hau egintzeko, eta are gehiago, gero, ez da, ikusi egin ditut, dauden estadistikak eta ez dakit, orain dela igual, igual ez da momentua, hainbeste arrisku izateko momentua, adibidez, hainbeste, ez dut ikusten justifikazioa, hainbesteko igoera, eta dauzkaten, ez da, ekarpena kontuan ez dut ikusten, ez da, eta badaude beste erronka batzuk oso garrantzitsuak direnak, eta benetan hitz egin behar ditugunak, eta ez direnak aurrera pausoak emoten. Eta esaten zenuen bezala zer suertatuko litzateken ez beste gizarteko beste sektore batzuetan hau onartuko balitzez, baina Erkorekak berak ez, aipatu dugunen nola hainbat protesta egiten dabiltzan ez, euren aldarrikapen hauek azaleratzeko tartean ez, Gasteizko tranbia blokeatu zutela, nola bertaratu ziren beste protestan ez, ziren beste ertzainek ez, ondo ikusi zutela, beste momentu batzuetan ez, egoera berdintxu egatik, normalean ez, behar ginen protestetan ez, jipoituak ere izan diren, eta jarrera oldarkorrak izan dituzten, eta Erkoreka ez, atera da auta gero hitz egiten ez, nola baztertu egin beharko duela ez, izan daitekeela ordenamendu juridikoaren kontrakoa ez, txalotzen zuten ertzain horien jarrera ez, hala ere horrek ere oraindik agian ez, tentsionatu dezake gehiago, eta aipatzen ditugun ez, hitz egin beharreko hainbat kontu horiek atzean utzi. Baina, nik oso berandu datorrela, hau da, kontua da, beti eskatu dena, ez? Poliziak ere behar duela marku bat, ez izateko, ez dakit nola esan, beti ez eskatu dena kaletik identifikazioa egotea, grabatzen direnean, neurriak hartzea, eta hemen ez da ezer egin, eta hori ikusi da, manifestazioetan, ikusi ditugu, gauza batzuk direla, violentzia erabiltzea gratuitamente, denetarik eta ez dira neurriak hartu. Orduan, orain hasiko dira neurriak hartzen, nik uste dute, ez dela, uste dut arazoa dela oso sakona, adibidez, onartzea ez, mugimendu bat eratzen dela eta sindikatuetatik aratago sortzen dela, araututa ez dagoen ordezkaritza bat, horren atzean ere bai, apurtzen dira ere bai, negoziazio laboralen logikak,
Eta orduan autoratzen da mugimendu bat, ordezkari batzuekin, zakigu oso ondo nortzuk erabaki dut horiek izango dira ordezkariak, eta dagoena konfrontazio bat, kasu honetan, EAJaren kontra. Baina horregatik ez dut atzean ez dagoela benetan arazo laboral bat. Nik uste dut dagoela bestelako pultxo bat, eta zuzenean daudela, bastik izan duen moduan. Botere asko daukagu gaitasuna herri hau gelditzeko, eta ez bada hori kontrolatzen, etorkizun batean izango ditugu arazo oso larriak herri honetan. Eta nik ez dute gainera botere batzuetatik estali direla polizian eta ertzaintzan gertatzen ziren gauza larri asko. Eta uste herri honetan, hitz egiten badugu Guardia Zibilen inguruan, jende gehienak badaki zenolako asunto zikinak eta beltzak egon diren kuartel horietan, baina berriz beste batzuk egon dira estaltzen, ertzaintzako kuarteletan gertatu diren gauzak izan direla bai oso larriak. Eta horren badaude ateratzen. Orduan, nik uste dut bai behar dela estabilidad politiko sakon bat, poliziaren inguruan, eta pizkate mugatzeko asunto hauek. Agintariek nork edo nor babesten duten, ezta? Gero honetaz aparte, AJaren agintari ezberdinak aipatu ditugula tarteka, ez? Hauteskunden ondorengoetan gauden honetan badirudi geroz eta argiago badaudela, ez? Hainbat eta hainbat tokitan agintea nork hartuko duen, paktuen norabideak ez zeintzuk diren, tartean ez dakit, ez? Gertatu da hainbat lekutan nola Euskal Herria Bilduk irabazi dituen hauteskundak edo behintzat toki askotan, ez? Bozka gehien, baina nolako mekanismoak ez sortu diren agintetik kendu, eta kasu honetan edo gehienetan behintzat ez EAJ boterean egoteko, ez? Tartean bada Gipuzkoako kasua, daukagu bideo bat eta helduko diogu horri. Gipuzkoak erabaki du EH Bildu izatea lehen indarra, 22 eserlekurekin. Alde handiz egin dio aurre gainera EAJari, 17 eserleku dituzte jeltzaleek bigarren indar bilakatuz. Jarraia sozialista daude 7 aulkirekin eta hurren ezurren PP eta Elkarrekin Podemos 3 eta 2 batzarkiderekin. Gobernua osatzeko helburuarekin hasiak dira negoziaketak. EAJak eta PSek gobernabidea bermatzeko akordioa egin dute, orain arteko itunei eusteko asmoa adierazi dute. Akordioan jaso da foru aldundi eta udal guztietan koalizio gobernuak eratzen laguntza eta ahalbidetzea. Beraz, konpromiso hartu dute posible den udal eta foru instituzio guztietan 2015ko akordioa berritzeko. Bestalde Elkarrekin Podemosiuk gaitzetxe egin du EAJaren eta PSren arteko akordioa eta esan du ez dela programatikoa izan. Elkarrekin Podemoseko ordezkariak Maialen Iriarte EH Bilduren Gipuzkoako ahaldungaiarekin bildu ziren iragan astean. Ildo horretan Iriartek Gipuzkoako batzar nagusietan gehiengo aurrerakoia osatzeko emandako aurrerapausoa eskertu dio Elkarrekin Podemosi. Kasu horretan EH Bildu Elkarrekin Podemosek eta EAJ eta PSek 24 batzarkide lituzkete. PPek du giltza beraz gobernu osaketari dagokionez. PPek argi adierazi du ahalduen guztia egingo duela EH Bildu erakundeetan egonez dadin. Baina Mikel Ezamak PPren Gipuzkoako batzar nagusietarako zerrendaburuak esan zuen PPren babesaren prezioa gobernua sartza zela, kirol arloan. Dena den EAJak eta PSek esan dute haien akordioaren barruan ez dutela aurreikusten Alderdi Popularrak gobernuaren parte izatea, kasu horretan baina jeltzaleek aldundia utzi beharko lukete. Oraindik ez dago ezer itxita, EH Bilduk irabazi zituen Gipuzkoako batzar nagusietarako hauteskundeak, baina baliteke lehen indarrak ez gobernatzea, 2., 3. eta 4. indarrek bat eginez gero. Tira ez, marra gorri enbueltan hitzaiten entzuten gabiltzazken egunotan asko eta asko, ez? Horre PPri okurritu zaio Gipuzkoan, ez? Okerez bana Kirol diputatua nahi duela, ez? Zer sortatzen dizue honek? Bai, badirudi, orain badirudi PPri gustatzen zaiola Kirola eta bertatik nahi dutela. Jutea, baina egia da, bai gustateko leitzaidake, daukagun antzerki politikoari buruz hitz egitea eta zen posizioetan ikusten ari den bakoitzak, ez da? Claro, es que behin Pedro Sánchez eman zuenean, ez da, erraldia, 23an izango lirateke hurrengo hauteskundeetan, hor
ikusi egin nola aldatu egin, eta nigo horatzen dut, justo 28 gabean, nola atera egin ziren batzuk, eta egon ginen komentatzen, batzuk uste dut hau bero hitz egin zutela momentu eta gau hartan. Zer gertatzen da, orain gaudela momentu batean, non, zenbatatako akordioak, eta gero da gobernatzea, eta gero da gauzak eraikitzea, eta adostasunak ekartzea, zen eta adostasunik gabe, edo akordiorik gabe, ezin dozu gobernatu, ezin dozu... Orduan, orain, egin behar diren mugimenduak bestelakoak dira, eta adibidez, gaur goizean, ez da, ikusita pixka bat zer, eta, bueno, hitz egin dago, ez da, irratian, adibidez, Aitor Esteban, nola islatzen zuen bere diskurtsoa, baita ere Bilduk, orain daude momentu batean asko ere, eta goratzen dut, ez da, Askerluzek askotan epitzen zuen, adibidez, Urkulluk izan zituen, hainbat diskurtsoak ez genitxuela ez da ulertzen da, nola ipintzen ari zara, leku honetan, horrela hitz egiten, horrelako, ez da, baita ere, ez da, agerraldiak egiten, ez zeukan, inongo, ez da, eta badeziki ez ziren eraikitzaileak horrelako, ez da, posturak eta horrelako jarrerak. Eta orain beste momentu batean dauz, ez da, eta ikusten ari garela, askoz ere baretuagoak daude zer. Bueno, PPek egia da hitz egiten duenean, ogia igotzen da, baina hala eta guztiz ere ez dute hitz egiten Euskal Herrira, hitz egiten dute estatuari begira, eta hori ikusi egin da hauteskundetan, eta ja bakarrik Ayuso sartzen, dana, egin duten guztia izan da bereziki erakusteko diskurtso mail bat estatuari, eta jarraituko dute horrelako bidean. Beste aldetik eta ikusita bizka bat zemotatako, antzerkia maintenduko dute alduten arte, segurenik. Eta, orain, nik ikusita pizka bat EH Bilduren diskurtso oso pragmatiko, berriro beharretu egin, eta ikusi egin genuen ez da gau horretan, asko egin zirela, diskurtso maila nola, nola ikusi egin ziren, ez da, batez ere hauteskunda baina lehenago, eta justo gau horretan, niri pertsonalki izan zen, ostras, nola aldatu egin duten, ez da, baina berriz geldotu egin dira, eta ikusten dute, akordioetara heldu egin behar dira, eta baita ere, ea, eurrengo hauteskundetan nola zin motatako pultzada egongo dan, ez da? Eta gero hor bereziki hor jolasten duena da PSek, bereziki hauteskunde hemen Euskal Herrian zer hartuko duten, eta gero nola erabiliko duten estatuak egiten dituzten hemengo akordioak. Orduan, daude hor pilotan jolasten eta oso interesgarriak izango diren adibidez eta bereziki Iruñan zer gertatuko den. Gaur goizean baita ere, ez da, hitz egin dago Iruñako, ez da, zera maiak EH Bildukoa eta berak komentatzen zuen, ez da. Haibien jarrera pragmatikoa izango dela, nahi dutela hitz egitean bereziki hainbat alderdiekin, eta nahi dutena da, ateratzea akordioak. Eta hor, mantenduko dute hor batez ere, eta nik bereziki herriei begira espero dut ez luzatzea, antzerkia, espero dut. Eta benetan, pentsatea pertsonetan, pentsatean herritarrotan, eta behar dutenak entzutea. Hori da bereziki uste dut espero dana, baina egia da uste dut espero dana tentzionatuko egingo dute 23ra hurbildu arte. Zen eta egiten duten edo ematen duten pausua bereziki hor nik uste dut jolasten dutenak pila da PSek. Segun eta zen akordioetara, nori ematen dioten baimena, nola heltzen dira adibidez EAJ-arekin hainbat akordioetara, gero hori erabiliko da guztiz haien kontra Espainia mailan, eta baita ere hori ikusiko da Katalunia. Lehentxeago esaterako, aholkulari politikoa genuen elkarrizketa nagusian, eta galdetzanea EAJ-ren bozkatzaileei, nola eragiten dien honek, eta gogorrare bada entzuten nola berez zaien inporta, PPrekin ere biltzea, kontua EAJ agintan egotea bada, ikusitugu egunotan, EAJ-ren ordezkari ezberdinak, eta PSeko ordezkari ezberdinak ez bauren arteko lankidetza edo ez berresten, eta baina alare ez, badirudi eskutatzen ez nola PPrekin egingo duten aurrera, eta esan ez PPrekin ez dutela inolako akordio politikorik egingo alare ezinbesteko badute, eta tiraz baira udalerri batzuk oso txikiak bairenak izan Guardia edo Labastida bera ez, eta ikusiko dutela ez agian PP horre jarraitzen, gero beste erakunde handiago batzuetan edo izan Gipuzkoan, Gasteizen eta Barrea jota egoteko.
Bai, nik uste dut, nik esan behar dut, ulertzen dudala EAJaren erabakia. Uste dut zituela edo badituela bi aukera, eta biak dira oso arriskutsuak aurrera begira. Lehenengo aukera da, egingo duena, hau da, PSE eta PPrekin ere akordio batzuk egitea EH Bildu ez egoteko, eta hor, politologoek esaten den moduan, arriskua da, ziklo elektoral honetan sartuta, bi blokeen irudikapena, polarizazioa, eta azkenean esatea, hemen daude bi aukera, EH Bildu edo, PSOE, PP, EAJaren blokea, orduan, boto gutil, eta horrela, eta beste leku batzuetan gertu den moduan, EH Bildu igoera egotea, ez dik izan duen moduan, orain ustaien 23an igoera bat, eta inkluso hor, urrengo urteko hauteskundeetan daudela erkidegoko hauteskundeak ere, egotea lehi astua EAJ eta EH Bilduren artean. Hori da arrisku bat, baina eske bigarren arriskua da, usten basaio EH Bilduri orain gobernuan egotea, orain gara egungo EH Bildu ez da 2011ko EH Bildua. Eta argi geratu da, egon den lekuetan, aginten egon den lekuetan, hegemonikoa bilakatu dela ere bai, eta gero zaila dela botatzea hortik. Orduan, neurtzea hori eta esatea, erabaki izatea, noa ustera EH Bildu gobernuan egotea, eta egingo dute oposiziotik kanpaina bat 2011 egin zen moduan, gero ni berriro bueltatzeko, ez da hain erreza. EH Bilduk erakutsi du, orain duen gaitasuna kudeatzeko, eta egon den batez ere udaletxeetan, bilakatu dela indar oso hegemonikoa, eta ja ez da hain erreza kentzea hori, eta gero badago beste arrisku bat dela, denok dakigunez, alderdi batzuk badaukate klientelismo sare bat, oso erraldoia, eta orduan ez da erabaki bat, agintean ez egotea, batzutan ere ez da aukera bat. Zurekin batera doaz, kontratu publiko asko, enpresak, teknikariak, korte oso bat, eta orduan, alde neinean, alba da, nahiz eta izan PPrekin, gobernuan egon behar da. Eta gero txantxa ematen du, baina, pentsate PPko Mikel Lezama uste dute baditule ikasketak kirole munduan, orduan, igual izan alda diputatu hon bat, hori eramateko. Ikusi beharko dugu ekainaren 17ak zer nolako mapa berritzen duen, kolorei dagokienez, helduko diegu horrei ere, eskerrik asko bi gaur gurekin izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Nabaritzen da argia